Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Goiuri, egunon Mai. Egunon Inigo, konturatu altzara gaur Maiek ez duela kaferik hartu? Egunon ekipo egia da, gaur ez dut kaferik edango. Mesedez Inigo, jarri whiskia pitxerrean, whisky in the jar! Bueno, no. Hogeita 18 urte pasadira Phil Lynottek utzi gintuenetik. Philip Paris Lynott Irlandar abeslari, musikari eta konposatzailea izan zen. Batez ere Thin Lizzy Irlandar rock musika taldearen taldeburua eta sortzailetako bat izateagatik ospetsua. Beraz, zuk eskatutako whisky pitxerra abesti bat zen, ez da, Mai? Noski, akaso Thin Lizzy taldearen ezagunena. Eta zoritxarrez alkola ere protagonista bihurtu zen Phil Lynotten bizitzan. Bere azken egunak alkola eta drogen eraginpean igaro zituen. 1985 abenduaren 25 gauean heroina gaindosi baten ondorioz ospitalera eraman behar izan zuten. Azkenik 1986 urtarriaren lauan 36 urte zituela bihotzeko baten ondorioz zendu zen. Barkatuko didazu, baina bukaera horrek Elvis Presley gogorarazten dit. Eta ez didazu esinestuko, baina gaurko egunez 1954ean hain justu bere lehenengo diskoa grabatu zuen. I love you much too much to ever lose you. But what is to be will be, and I'll obey. I'll be blue. Beno, oraindik badago Elvis Presley bizirik dagoela pentsatzen duen jendea, Ikusten ez badut, ez dut sinesten. Esperimentuko katua bezala. Bizirik dago, ala hilda. Ze katu? Schrödinger katua, kajoi baten barruan dagoena, bizirik ala hilda dago. Schrödinger, izen horrekin ez da luze biziko. Inork ez dio deituko jaten emateko. Schrödinger. Hilda, Hilda gure katue, Ein dau testamentue. Hilda, Hilda gure katue, Ein dau testamentue. Amu mantzako, hainkak eta burue. Aikitentzako, abarkak eiteko narrube, mantxo nintzako. 1961 hiltzen Erwin Schrödinger fizikaria, mekanika kuantikoan egindako ekarpenengatik da ospetsua, bereziki Schrödingerren ekuazioarengatik. Ekuazio horrengatik fizikako Nobel saria jaso zuen 33an, eta 35ean Schrödingerren katua izenaz ezaguna den esperimentua proposatu zuen. Zientzialariak ados ez badaude nola jakingo dut nik katua bizirik ala hilda dagoen. Hori bai, elefante emea hil eginda. Elefante emea hilda bai, edo besan da hil egin dute, elektrokotatu egin dute. 1903an gaurko egunez Topsy izeneko elefante emea elektrokutatuta hil zen. 3 pertsonen heriotza eragiteagatik animalia sakrifikatzea erabaki zuten eta. Dozenaka elektrodoz inguratuta aplikatu zitzaion korronte alternoak heriotza eragin zion minutu bat baino gutxiagoan. 1500 lagun eta 100 kazetaria akreditatu izan ziren gertatutakoaren lekuko. Thomas Alva Edisonek film labur bat grabatu zuen exekuzioarekin.
Electrocuting an Elephant. Topsy zirko ikuskizunerako ezitako elefante bat izan zen. James Fielding bere entrenatzaileak asko torturatu zuen. Eta 13 urte beranduago beste elefante eme bat Mary lintxatua eta urkatua izan zen Tennesseean, baina hori beste istorio bada. Haizue, triste xamarrak hasierako historio guztiak, ezta? Bi rockero hilda eta bi elefante takatu bat egoera arraroetan akabatuta. Jakingo manu kafea eskatuko nuke eta ez whiskia. Eta oraindik historio tristena ez da iritsi mai. Nola? Bai, entzun mai. 1976an Marko, Japoniar anime marrazki bizidun telesaiaren lehen atala emititu zuten. Animazio telesail arrakastatxu honen argumentua Edmundo de Amichisen Cuore Libre por Ragazzi eleberrianen istorio batean oinarrituta zegoen. 19. mende amaieran Marko Genovan biziden aur bat da. Italia krisi ekonomiko larria pairatzen ari da eta Markoren amak Argentinara emigratzen du. Handik denbora batera, amak familiari idazteari uzten dio, eta Markok Amedio izeneko tximuarekin batera, bere bila joatea erabakitzen du Italiara bueltan ekartzeko. Ai, Marko gaixua, ze tristura! Eskerrak bide guztiek Erromara eramaten duten. Centro di gravità permanente. Cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Avrei bisogno di cerco un centro di gravità permanente che non mi faccia mai cambiare idea sulle cose, sulla gente. Bateato! Cosa fai? Lotura ederra, Centro di Gravità Permanente. 1653an Isaac Newton, zientzialariak, alkimista, filosofo eta matematikaria jaio zen. Munduko zientzialari onenetakotzat jotzen dugu gaur egun. Kalkuluaren sortzailea, gravitatearen legearen aurkitzailea eta mekanika klasikoko legeen asmatzailea da. Argia eta optika ere aztertu zituen. Optika? Ikuspuntu aldatu nahi duzue, gaur brailearen mundu eguna da. Egia, 1809 Louis Braille jaio zen. Behatzen bidez irakurtzeko bere izena daraman sistemaren asmatzailea. Irakasle frantses honek bera itxua izan da, ikusten ez duten pertsonen mundua eta hezkuntza aldatu zuen erabat hauei irakurketaren eta idaztearen mundua zabaltzen. Gora Braille. Idazten didazunean ezaztu elbide ondo jartzen irakurtzen dudanean naukaten zuloaren zenbaki astu dezadan zenbakian idazten didazunean ezaztu elbide ondo jartzen irakurtzen dudanean naukaten zuloaren. Aizue, idatzita dago gaurko gonbidatuen zerrenda? Bai, noski, Unai Urretxorekin hitz egingo dugu Euskal Herriko Gazte Orkestra zuzentzen ari da, eta kontzertu bira gaur amaituko da mundu mailako esperientzia duen zuzendariak kontatuko dizkigu sekretutxo batzuk. Eta turroia bezala Xabi Tolosa gurera itzuliko da. Vuelve, a casa vuelve, Xabi Tolosa. Guzti txarra. Eta Jugatx Mirasolain eta Iñaki Santos proiektu oso berezi bat orkestera etorriko dira. Emakume, abeslariak. Ba, gure laborategian dena pres badago az gaitezen. Esperimentu hartako katuak irratia entzungo ote du kajoian? Horrela bada, zalantzarik gabe, bizi-bizirik dago. Egunon, kuantika zaleo kurtarriek lauditu eta usteguna da ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete, egunon!
Zuekin jaun Andreok Mai Gorostiaga Pozo. Kaixo, kokoraiz, eta gaur katua eta elefantearen arteko diferentziak azalduko ezkizuet. Goiuri ezei zarandia egunon. Egunon. Eta izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 685 du, goizak 10 eta 19 segundu izango ditu 3 segundu barru, eta urtarria momentuz 4 ditu. 3 egun barru 7 izango da, eta astelena, baina hori beste kontu bat da. Gu hemen 3 prest urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Mai Gorostiaga Pozo, zein zure maite duta? Jo, maite ditut gari bateko marrazki bizidunak, ez dakit 70 hamarkadako, edo uste dut horri izan zala iraultza, ez dakit, kreatibo bat, ez, marrazki bizidunekin anime eta horrelako, eta izugarrizko banda sonorekin, osea, ze abestik, denok hiltzatuta duzkagu memorian, ez, horrelako abestiak, eta txikitan kantatzen genuena jarraitzen dugu kantatzen, edo Marko adibidez, gaur 58 urte estrenatu zenetik, lehen atala bota zutenetik, izugarri serie onak ziren, negoatzen naiz, astebururo, kuadria guztiak kalean, etzegon, umerik ez, Baskaloztean dero, telebista horrean, 3.000 eta piko audientzia zire, izan, ez dakit xarek eta horrelako horik, egia da bikate bakarrik zirela, baina audientzia aldetik izan pasada bat, eta, bueno, ezakit, gelditzen zan bizitza, deno Baskaloztean marrazki bizidunak ikusteko, eta asko maite ditut marrazki bizidunak orokorrean, eta batez ere, hamarkada hoietakok. Goiuri ezei zarandia, zein da zure maite duta? Nere maite duta da, kontzertuetan, abeslaria isildu eta publikoa abesten hasten denean, nola inork ez duen desafinatzen. Nik kontsideratzen dut, nik ez dakit abesten, nik ez dakit musikaz, hori gure entzulek badagite, txaloak jotzeko ere arazoak izaten ditut askotan, erritmoa mantentzeko. Ez dakit afinatzen, ez dakit identifikatzen, afinatzen ari nahi zen ala ez. Baina orokorrean gaizki abesten dut. Kontzertuetan izan ezik. Ni antzoki batean nagoenean. Eta abeslaria isiltzen denean, edo mikrotik urruntzen denean, usteko publikoak abes dezan, hor abestu egiten dut, inguran ditudan beste 100, 200, 300 lagunek abestu egiten dute, eta sekulako harmonia sortzen da, inork ez du desafinatzen, olio ipurdia jartzen zait, zoragarria da, benetan nik uste dut, ezin dela, hor sortzen dela, zientifikoki erantzun bat eduki behar duela honek, ze nola da posible desafinatzea, hola, guk gure barkardadean edo sueltoki hartuta, eta elkartzen garenean, denak abesteko, ez du desafinatzen. Guain izango dizu, desafinatu egiten duzue, baina utzara konturatzen, ez du desafinatzen. Egiten dugu. Ze, nik gauza desan gaizuet, horrelako egoeretan kantatzea oso zaila iruditzen zait. Normalean zuzaude zure eserlekuan, akaso abeslaria ari da kantatzen registro agudo xamar batean, atzuen jaute lorreita bezala, eta zuk haren tonuari heltzeko ahots pixka bat atera behar duzu. Eta orduan, baina ez duzu nahi izan el notas, esaten da bezala, kustu zure eserlekuan antxe ari dena eman behar jako, ez hola buiaka, orduan. Dando la nota nunca mejor dicho. Eman behar jako, hor tono hartzea ez da inerrexat, inguruan gainera jendea ez dago tonoan, eta baina, ja, badena nahastuta, Bueno, oso purritxa. Bai.
Ezagit, gure hurrengo gonbidatuari kaso galdetu beharko diogu zer gertatzen den hor, akaso berak esango du, ez dena daude desafinatuta. Hori da, bueno, baina niri iruditzen zait ez eta hori maite dut. Oso politia, gaina asko usatzen zait, izaten da pixkat horrela lasaia, pixkat mantra bihurtzen da, ez hainbeste jentea besten, zora garria da. Agian denok desafinatuta harmonikoa bihurtzen da. Hori da, minus eta minus plus. Zenbakian zudeza, zenbakian nik ere badudala herri bat funtzionariak konturatu dadin. Nik ez dut bereziki maite Gabon giro honetan, hola, festa bereziak egiteko batzutan kontratatzen dituzten DJ-ak. Bai, ikusi ditute Gabon inguruan, ez? Atera eta hor soinu probatan, eta claro, DJ-a dabil, erakutsi nahian DJ-a dela. Eta besti bat bestearekin nahastu nahian. Batzutan ez dago necesidade handia besti bat bestearekin nahasteko. Eta hor badaude, oso DJ-onak eta hainonak ez direnak, eta denetarik ikusi dut aste hauetan. Eta batzutan pentsatu izan dut, igual taberna horrek zuen playlist ohikoa hobea zen DJ-aren aukera baino. Eta beste kasu batzuetan ez. Beraz, ez da gizien den ere maite duta, baina ondo pentsatu zein kontratatzen duzuen musika jartzeko, ze DJ lanak egiteak ere badu bere artea. Ezaztu elbide ondo jartzen nik ere badudala herri bat. Eta kaso gure gaurko lehen gonbidatuari ere bere maite dute askatu beharko diogu. Ez diogu abisatu, baina tira, nik uste moldatuko dela behar bezala erantzun osatzeko. Dagoeneko hemen gure bideodiaren bestaldean daukagu Unai Urretxo Zubillaga. Unai, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, gonbidapena gaitxik, oso pozik, zuekin egotia. Aizu, maite dut galdetu behar dizugu, zer maite du Unai Urretxok? Bueno, gizartea, eta beste pertsonak ez. Azkenien batera bizi behar geha eta ikasi behar dugu bai jendea ulertzea eta maitatzea. Eta hori maitatzen duenik, bai. Ez da maite dut makala, maite dut sakona da, gero galdetuko diogu jendea kantatzen hasten denen afinatuta dagoen edo ez, baina orain txamarrak eta 26 minututara guazen honetan, gara, gaurko saioa abiatzeko moduan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Mundu osoko orkestra haundinetako asko ezagutzen ditu ondo. Trombonista bezala egindako nazioarteko bideak Seulen Hego Korean izan zuen duela hainbat urte geldialdia. Uste baino luzeagoa, hantxe osatu eta egintzen zuzendari eta orduztik munduko hainbat orkestra zuzendu ditu. Inoiz bigarren kafean entrevistatu dugu eta entzule esango dugu Fidelenek gogoratuko dute Unai Urretxoren inguruan kontatu genituen asko. Eta kontatu genuen tarteka Euskal Herrira bidaiak egiten dituela noski, etxea zapaldu eta hemen ere orkestrak zuzentzeko. Geldialdi berezia egokitu zaio. Euskal Herriko Gazte Orkestraren lehen pausoak oso ondo ezagutzen ditu Unai Urretxok, baina urteak pasa dira eta azken aste honetan egok eskaini dituen eta gaur ere eskainiko duen kontzertua zuzentzea egokitu zaio Urretxori. Bidea baina, orkestra holtzara igo baino askoz lehenago hasten da, eta hori norberak kontatu beharko digu. Unai Urretxo berriro ere ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko. Orkestra bat holtzaratzen denean ikusten dugunaren atzean lan asko dago. Batzutan lan hori zuzenan egingo da, pentsatzen dut, zuk Seuletik ere lan asko eginda zenuela, orkestra aurrez aurre ikusi aurretik, ez da? Bai, bueno, musikariok badakizu, beti egoten gara ikasten, praktikatzen, eta hori gure bizitza da, ez? Guk ez dugu astrena ez aste arte ez aste azkenik, egunero esaten dudan moduan astrena izaten da, eta betik aurrez prestatu behar die programak, eta
baina betik nik uste dut maitasunez eta posik egiten dugula. Maitasuna eta poza, esango nuke zure harremana Euskal Herriko Gazte Orkestrarekin unai oso berezia dela, aipatu dut. Oso hastapenetatik ondo ezagutzen duzun proiektua dela. 1997an hasi zen Euskal Herriko Gazte Orkestra, garai hartan joan nintzen Gasteizera, eta bai, Germán Ormazabal zan Tolosarra, gerentia, garai hartan, eta Mari Carmen Garmendia, kultur zaila, beraien artean egin zuten Euskadiko Gazte Orkestra, benetan gudanok oso eskertuak, ez? Eta gainera, arain egun Donostian, ikusi nuen Mari Carmen Garmendia kontzertura etorri zan, eta egiz da oso goroitzapen politxai ikoen, ez? Eta, eta holan hasi gitzen, 1997an, eta ontxe Germanek berriz hartu da benian gerentzia, inbitaduzta, etatzeko konbidatu moduan, eta oso posik hartu dute konbidapena, eta orduen, niretzako oso berezisa da, ez? Erotia zuzentzen Euskal Herriko Gazte Orkestra. Ze aldatu da gazte musikari haietatik, 87an musikari gaztetxo zinetenetatik, gaur egungo gazte hauetara, nik lenguan entxego batzuk ikusteko aukera izan nuen, ez dakit, ederra da, orkestan sortzen den energia, gaztetasun eta ilusioiei nola nahasten diren, baina ez dakit, urte asko igaro dira, egoren hastapenetatik unai, aldatu da zerbait musikaria, ura formatzeko, ura sortzeko, ura esteko modua, edo akaso ezain beste? Nik uste gero eta perfekzionista gehiago diela, ez? Datozen generazioak, ez? Nik akordanaz, igual guke gaztia egitzenien ez jakunan beste importa, faiatzen zenun, baino gaur egun nik uste sare soziala diela, bideoak direla. Gure garai hartan ez zauden ia grabaziorik, egoten bazien grabazioa agian audiokoak, ez? Orduen, zan gehiago hori, ez? Zuzeneko kontzertua, ez? Gaur egun nik uste dut gazteak daudela gehiago mentalizauta grabatu egin daiteke, ni nola ikusiko naz jotzen, orduen oso ondo jo beharra daukat, perfecto jo beharra daukat, eta askotan horrek egiten du emozio talzun hori apur bat ez erakustea, ez? Barantzea oso zaila izaten da, emozionalki jo eta perfekzioarekin jo, ez? Eta nik uste dut hori da aldaketa handixena. Beraz, harrigarria badirudi ere, Unai Urretxo iritsi da ego zuzentzera aste hauetan, eta kaso gizatasun puntu bat, naturaltasun puntu bat bilatzen aritu zara musikariengan, perfekzioa akaso badago pixkat beraiengan, eta beste galdera, pentsatzen dut gero, bakoitzaren lan hori orkestan uztartzea hori dela, zuzendariaren erronka, eta xehetasun oso txikietan dagoela, zuzendariaren lan hori, ez? Bueno, nik uste oso ezberdina da, adibidez, joate zaren zuzentzera orkesta profesional bat, ero zuzendu itxen duzunean gazte orkesta bat, ez? Azkenean, joaten zenien zuzentzen orkesta profesional bat, geixo izaten da, hori, ez? Obra, ero, eta zure zan ezalik, zure moduko kontzertua ateratzea, ez? Danon artian, ez? Baino gazte orkestara joate zarenien, geixo da ematia edukazio bat, ez? Gazte guztixei, eta hortzen sartzen dira beste faktore batzuk, ez? Eurek ikastia nola jo Rossini, nola jo Brahms, eta azkenien maixu dauketen esperientziakin eta ni dauketin esperientziakin itxen duguna da apur bat edukau eta erakutsi gure esperientzia eta gure beraien gati asko ikasten dugu, ez? Horren, izaten da apurtxo bat ezberdina profesional orkestra joaten azenien, ez? Tolosa, Donostia, Gasteiz, hoiek dagoeneko egin dituzuen geldialdiak eta Bilbo gaur bertan arratsaldean izango dena, beraz, bideo deiez lapurtu diogu tartetxo bat Unai Urretxori, ez dakit orkesta ere eraldatzen ikusi duzun, egunak joan ala, pentsatzen dut, edozein esparrutan bezala, eta musikan ere ez da salbuespen, orkestrak aritu eta arituz ere,
lortzen duela ez akaso zuzendariaren nahietara gero eta gehiago hurbiltzea, esan dezakegu gaurkoa dela, hitzordu ona besterik ez da geratzen oraintxe, beraz hori esan barko diogu entzuleari, gaur Euskalduna Jauregira hurbildu eta orkesta, ez dakit, dagoeneko rodaje bat, lanketa bat eginda topatuko duela, ez? Bai, horrela izaten da, baina ni betik esaten diete gaztei ez, betik dela lehenenguko kontzertua. Zen eta konfiantza bastante traidoria izaten da, ez? Eta bai, eta azkenian batzez, ja jodugu orduen, ez dauko, hau erresa izango da, ez? Ni betik esaten diete musikari guztiei, pentsau, gaurko kontzertua, lehenengo kontzertua dela, eta ez dugula kontzerturik egin, ez? Eta nik uste dut horrelako espirituarekin, joanaz bai Tolosara, ero bai Donostiara, ero Bitorixara, ez? Eta azkenien hori bebai ematen dutzo freskotasun bat, ez? Kontzertuari. Orduan, nik uste dut gaurko kontzertua be izango dela bastante potentia. Atzo be horre egun ziren, Gasteizen, J Fuego, eta nik uste dut gaur be horrela izango dela. Bueno, Euskal Herriko gazte orkestra osatzen duten, gaur egun osatzen duten hainbat musikarien testigantzak ere bildu ditugu, eta entzun egingo ditugu. Esaterako Oier Cáceresek utzi digu honakoa, eskatu diegu musikariei, euren burua aurkezteko, kontatzeko nolakoa den esperientzia egon, eta etorkizunera begira ere zer espero duten euren ibilbide musikalaz. Kaixo, egunon, ni Oier naiz, Oier Cáceres, Donostiarra naiz, perkusia jotzen dut eta bigarren aldiz nago horiekin jotzen. Eta beti esperientzia positiboak ditut. Beti atxegina da orkestra profesional bizimoduari edo hurbiltzeko aukerak izatea. Eta egokau baimentzen digu. Egun politak izan dira azken astekoak. Lehenengo egunetan perkuko Euskadiko Orkestako perkusio jole bakarlearearekin lan egitea oso berazgarria izan da. Bai eskuartean dugun repertorio arantzeko eta gure kasuan denbora soberan aukita bakoitzaren bestelako lanak lantzeko. Eta ensaioak unerekin asko gustatu zaizkit. Nabaritzen da honek asko dakiela lantzen duen musikari buruz. Eta hau orkestako kidei transmititzen digu. Gu musika ulertzea eta gu musika ulertzea ziurtatzen da. Eta asko gustatzen zait. Eta bain ja 2024an egun hauetako kontzertuak aukera ezin hobeak dira lan dugun musikakin proiektu aurrea eramateko eta zer reala egiteko azken finean. Eta ego beti da aukera ezin hobea jende berria ezagutzeko eta nire kasuan kanpoan bizi naizela etxera bueltatzeko eta laguntzarrak berriz ikusteko. Hortxe entzuten ari ginen Oier Cáceres eta galdetu diogu esan da bezala etorkizunagatik. Zer espero duten gaur egun, ez dakit, euskal musika sinfonikoaren edo etorkizun izan behar duten musikari horiek, dagoeneko goi mailako ikasketetan murgilduta gehienek. Ni gain Amsterdamen bigarren maila perkusio klasikoko karrerako bigarren maila ikasten ari naiz, bachelor izena dakaon. Eta nire asmoa oraingoz han edo Europan beste nonbaiten gehatza da hasiera baten orkestan jotzen, gehien gustatzen zaidana da oraingoz. Eta ikusten nire burua berriz etxera bueltatzen puntu baten bai orkestan jotzeko, aldituen proiektuak egiteko, irakasle bezala aritzeko baita ere, baina gustatu politzeak etxera bueltatzea, baina bai orkestra sinfonikoan jotzea nire planetan etorkizunerako.
Unai, hemen ere, noski, nabardurak egin behar dira, Euskal Herriko Gazte Orkestra, gaztea da, oraindik etorkizun batera bidean dagoen musikari osatua, baina ara berean, dagoeneko oso maila handia duten musikari batzuk osatua, eta hor ere sortzen da ez, orkestran oreka, batzuk dagoeneko esperientzia batzuk bildu dituzte egorekin, beste batzuentzat lehenengo aukerak izango dira, eta hor dabilez, orkesta profesional batetik urrun, baina era berean, orkesta profesionalaren amets edo bide horretara bidean dauden musikariekin osatuta, ez? Noski, gube horrelan ibitxe egitzen, ez? Betik insertidun bere hori, ez gertatuko dan, ez, etorkizun batian. Baina, nik uste dute azkenien aukera beti sortzen diela, eta nik azkenien ni akordetan gu gazti egitzen nien, gu bakarrek Europan besta, ez, Euskal Herrian, ero estatuan ikusten ginen orkestak eta horrela, ez. Gaur egun gaztiak daukete Europa, dauketu estatu batuetan gaur egun ere ekialdera joan dezakezu. Nik uste dute aukerak leku askotan daudela eta mundua oso ondisa dela, egisa da musikari asko dauela, baina nik uste dute gauzak ondo egiten badituzte eta asko ikasten badute eta forma betik aukere izango dutela orkestra baten edo horren ametsa betetzeko. Egun hauetan gauzak pixkat erlaxatu ala, Unai, sortu dira horrelako elkarrizketak zu, orkesta zuzendaria zara, baina orkesta zuzendari izan aurretik interprete bezala, trombonista bezala ere maila handienetako orkestetan aritutakoa zara. Ez dakit musikariek ere hori nolabait baloratzen duten eta nahi duten jakin ez aizu, eta zu nola iritsi zinen ona edo ara eta nolakoa zen esperientzia da, nolakoa da Boston orkesta, nolakoa da beste hau, edo horrelako gauzak konversazioiek gertatzen dira musikariekin, edo badute alako distantzia bat zuzendari jaunari pixkate pakean uzteko. Ni nire karreran akordetanaz, horixe ez, azkenien aukerak topatu egin behar dira, ez. Ni joan nintzen Bostonera, eta Bostonen zerotik hasi, eta batzuentzat jotzen, besteentzat jotzen, azkenien hori ez, audizio asko egiten, azkenien lortu nuen Bostoneko sinfonikarekin jo, beste orkesta honekin eta jo, eta azkenien esperantza da gauza azkena galtu ditzen dana, ez? Eta niko horrela pausoz pauso inauen nire karrera, ez? Instrumentista moduen, eta gaztei esaten diena beti da horixe, ez? Egunero gauzak poliki ondo egin, gauzak joan ondo egiten, eta etorkizun batean gauzak urtengo diela, ez? Zeatik ez, nik uste dut azkenian esperantza euki behar dela, eta gauzak maitasunaz egin behar diela, ez? Entzun dugu Oier Cáceresek kontatu diguna, baina jarraituko dugu musikarien testigantzak entzuten. Maialen Azkue kontatu digu. Maialen Azkue naiz, Usurbilarra naiz, eta, biola jotzet. Eta, gaur egun, musikeneko bigarren mailako ikaslea naiz, eta hau nire 3. topaketa Euskal Herriko Gazte Orkestakin. Nire esperientzia oso berazgarria eta interesgarria izan da egia esan. Azkenen, hainbat lekutako gaztiekin joteko aukera emateialako, eta guztion arten gure esperientziak partekatzen ditugulako. Aste honetako esperientzia, esan deten bezala oso berazgarria izan da, baina, esan beharrakat, gogorra izan dela baita, ze, azkenen, egun gutxitan repertorio ez daia prestatu berri izan deu, eta, ordu asko izan dira, eta gaina gabonetan, eta, baina, oso guztua alare, eta gauzak ondateatzean, eta jendeak gustatzen zaionen, oso pozgarria da, eta oso pozik. Unai Urretxo zendariakin lanitia oso txegina izan da, eta asko ikasi daudenok egia esan. Eta, azkenen nik uste dela egok emate egun gauza hobenetako batez. Ia topaketa guztitan, zuzendari ezberdinak izate ditugula, eta asko ikasteula behaien gandik. Nire asmoa oaingoz, musikeren ikasketak bukatzia da, eta oita gero kanpuan ikasketa horiek osatzea, edo da nalakoa,
eta egia esan orkestra baten jotzia etorkizunean asko gustatuko litzaiake, baina ia da oso zaila dela, orduan euskaraz gertatzean, eta ja lortzeten. Bueno, hementxe Maialen Azkue kontatutakoa eta Enara Lores ere entzungo dugu, hauxe esan digu. Kaixo, ni Enara Lores naiz, Berangotik nator eta Egoko biola jolea naiz. Eta nire bigarren aldia da udan egon nintzen lehenengoko aldiz, eta egia esan oso esperientzia berezia izan da. Noski musikaren aldetik orkestra sinfonikoko repertorioa jotzea oso onuragarria da guretzat esperientzia berria lortzeko. Eta gainera Egok maila handiko zuzendari eta irakasleak eskaintzen dizkigu, eta haiengandik asko ikasten dugu. Ez bakarrik jotzen dugunari buruz, baizik eta ere musikari bezala haien esperientziari buruz. Nik uste dut oso baliogarria dela jakitea nola lortu duten egotea orain dauden tokian. Eta beste alde batetik jende asko ezagutzen dugu hemen, oso polita da, gure pasio era duen jendea ezagutzea. Eta oso esperientzia hona egia esan. Gaur da bi irauden azken kontzertua Bilbon, eta egia esan aste gogorra izan da, ordu asko izan dira, baina balde batetik gogoekin gaude erakusteko egin dugun lan guztia eta lortu dugun emaitza, baina beste alde batetik penarekin azkenean hau amaituko delako. Eta, Unai Urretxe egia esan oso zuzendari eta irakasle ona izan da, eta harengandik asko ikasi dugu, baina ni gauza batekin geratzen naiz, asko errepikatu digun gauza batekin, musika egin behar dugula. Azkenean batzutan hartu egiten zaigu, baina garrantzitsuena da, eta musikari guztion helburua, musika egitea eta ondo pasatzea. Zer da musika egitea, Unai Urretxu? Azkenean zure emozioak beste bati ematea, ez? Hori da musika egitea. Azkenean musika zeda, ez? Soinuak dira, eta gu soinuekin egiten duguna da bestei emozioak trasladatu. Orduan, askotan astu egiten dugu, zatik esaten nuena, ez? Gudego han perfecto jotzia, gudego ez fallorik itxia, eta orduan, horre apurtxoa limito belik, baina askotan esan diet hori, ez? Eta nik gazte beti nik uste dut asko aldetu dela, zenoten hasiera moruen, ez? Sare sozialak eta YouTube eta gauza hau jartzen dizute gaur egun leku baten, ezan, ostras, hemen urten behar naiz, perfecto nahi dut urten, fallo gabe, dana ondo, eta klaro, orduen horrek batzutan itxen dagoena da, hori ez, apur bat lehor jotzia, ez? Baina, nik uste garbe Bilbon atzo Bitroixan behin gauen, eta garbe Bilbon igual, ez? Hori izango da gu daukoen azkenien nahia, ez? Emozioak bidaltzia etortzen dien jendiari, hori da gure gabena. Gero galdetuko digu Unai Urretxori aipatu dute, batek baino gehiagok gogorra izaten ari dela aste hau, baina etorkizunagatik ere galdetu diegu eta hauxe da Enara Loresek erantzun diguna. Nire asmoa oraintze bertan musikan ikasketak amaitzea da. Lehenengo mailan dago oraindik musikenen, eta denbora asko geratzen zait oraindik ikasten. Ez dakit non zehazki nahi dituen amaitu ikasketak, baina badaukat argi hemendik kanpo, Europan, baina hemendik kanpo. Eta urrunago begiratzen, gustatuko litzaiake, guztioi gustatuko litzaigukela orkestra sinfoniko baten parte izatea. Hori da nire ametsa. Gizaia dela, baina nik etorkizunari behiratzen badiot, neure burua ikusten dut orkestra batean. Azkenean konfiantzen behar da norberarengan, bestela zaila da lortzea. Hori asmoa da ikasketak amaitzea eta gero plaza bat lortzen saiatzea. Eta bide horretan, bide gogorra ere topatuko dute, Unai, aipatu dute, aste hau gogorra izan dela, pentsa, goi mailako ikasketen lehen, bigarren mailan, orain arte entzun ditugun musikariak, geratuko zaizkie beste
3, 2, laugarren mailar artekoak, gehi egiten dituzten, master, espezializazio edo bestelakoak, atzerrira jotze horiek, hortik orkesta batean plaza lortzera, bide xamurra ez da aurretik daukatena, baina uste dut orkesta sinfonikoaren bideak ere hori markatzen duela, ez? Exigentzia handiko bidea dela, ez? Bueno, azkenean neguko topaketa holan izaten da, ez? Izaten dira egun gutxi, oso kondensaute, eta orduen, ez pasa zoitxutxe hori preparatzen programat hain ordu laburretan, ez? Eta egun laburretan, gogorra izan daiteke, ez? Gaina nik egixe esan da, bastante exigitzen dut, eta ulertzen dut, beragintzat izan dela, bastante potentia, bastante hori, ez? Baina, nik uste musikaz ez dela inoiz bukatzen ikasten. Eta ez bakarrik musikan, nik uste dut azkenean mentalitate hori izan behar dugula guztirako, ez? Inoiz ez bukatzea ikasten. Betik ikasi dezakegu, nik ikasten segitzen dut, bai nire maixuen eta baita ere ikaslengatik, ez? Eta nik uste dut hori betik izan behar dugula mentalitate hori, ez? Eta, ikasketak daude egiten, ni askotan esatik nire ikasliei ere, nire ikaslean azela. Nire ikasten dagoela, eta danok ikasten batzut daukagu esperientzia gehiago agian, ero daukagu informazio gehiago, baina, adibidez atzo etortzen Gasteiztik Donostiara, negon hitz egiten biolinista batekin, orkestakoa, eta bera da musikologoa, eta oso harrituta geratu nintzen, zenbat zekien, ez? Eta asko ikasi nuen berataz, komposito batzunaz, inoiz ere ez nuela entzun, ez? Eta horregatik izaten dut. Nik akortanaz, egon nintzen nien estatu batuetan, eta egon nintzen nien joatzen Boston Sinfonirekin, torrezan solista moduan Yo-Yoma da oso txelista ezaguna. Eta harek esan zuzten gauza bat oso impactantia, ez, berak izan ikusi nahi. Ni jodut Elgar kontxertoa, Elgar da txeloko kontxerto bat. Ni jodut kontxertoa hau, ez dakiz zenba bideria nire, Yo-Yoma dauko edade bat, onik eixa, baina garai hartan igual, perroketa mazazpiruk ikusamen. Juro gaita zortzi nahi. Horregatik, igual, garai hartan aputxa gutxi ikusamen. Eta zazamen, nik ez dakit zenba bide jodoten Elgar kontxertoa. Ez dakit, baina, eta berak izan zuen, da Boston Sinfonirekin ere jodut askotan. Baitu zer nahi, behetik joten dudanean, zerbait ikastitut. Soinu berri bat, fraseo berri bat, zerbait dago ikasteko, ez? Eta nik uste dut mentalitate hori betik euki behar dela, ez? Hau da, inoiz ez gare bukatzen ikasten, eta hau karrera betirako da, eta nik uste dut ez bakarri musikan, nik uste dut mentalitate hau gauza askotarako erabili dezakegula. Aizu, egoko beste kide biren testigantza ditugu eta entzungo ditugu. Anaite Etxeak ere hause kontatu digu. Kaixo, Anaite Etxeak lera naiz, burlatakoa naiz eta oboelaria naiz. Oraingoan laugarren urtea da egorekin nagoela, eta segurazki, ezakit, agian azkean izango da, ikusiko dugu. Eta, esperientzia oso aberasgarri izan da, 4 urte hauetan, asko ikasi dut, baita ere, nik uste dut asko betu dudala, 4 urte hauetan nire evoluzioa, ikusita nola nintzen eta nola bukatzen ari naizen, nik uste dut aldaketa nabaria izan dela, orain hasieran hasi nintzen, nengoen goi mailako 2. mailan eta orain masterreko 2. mailan nago. Eta nik uste dut, espero dut aldaketa nabaria izan dela. Gaur azken kontzertua dugu Bilbon, eta, egia esan, aste honetako esperientzia, oso polita izan da, beti bezala, egia da, azkenan, ni sartu nintzenean zegoen jendea, gehien ez dago, eta jende berria dator, orduan, azkenan, oraintxe bertan, gaztenetik izan da, orain zaharrenetarikoa naiz, eta hori beti gauza berezia da. Baina, azkenan, betiko jendea ere badago, eta, gustora azkenean. Eta, lan handia egin dugu, nik uste dut, eta lana ez da erraza izan, repertoria erraza ere ez da. Baina, nik uste dut lan polita egin dugula, eta azkenean, ikusten direla ez, gure emaitzak. Eta, adibidez, Unai Urretxok esan bezala, bera oso exigenta da gurekin, eta
hori ere nabaritzen da gurekin orkestarekin. Eta nik uste dut, berare egon zenez ja 97an lehenengo aldiz, eta orain beste aldetik egon da zuzendari bezala, badakiela gutxienez orkesta eramaten eta badakiela nola exigitu, eta nik uste dut lortzen duela nahi duena. Baina, egia da, azkenean entsaioak nahiko, intentsoak izaten ari direla. Eta, etorkizunari begira, egia esan, orain master bigarren mailan nago, eta Amsterdamen nago ikasten, eta momentuz, begira, han geratuko naiz, ezakit, pixka bat ikusi zaber zer egin handik, momentuz han entxemble batean nago jotzen, horla mota askoko musika nahazten duen entxemble batean, ez da bakarrik klasikoa, baizik eta klasiko, jazz, pop eta barrokotik poperainoko musiken moldaketek jotzen ditugu. Eta, egia da orkesta sinfonikoan jotzea ere izango litzatekeela amets bat, baina, egia esan ez ditut nik mugarik jartzen, eta nik uste dut hori naiz eta irakaskuntza lan egin, edo orkestan lan egin, edo ensemble batean, edo ganbera musika taldeekin lan egin, ez ditut aterik isten, eta nik uste dut edo zein izango litzatekeela aukera ona. Nahi, aipatu ditu, ez da egite, hainbat esparru musikal, egia da, nahi Teietxearen kasuan, laugarren urtea duela egon, bere bidea zertxo baita helduagoa da dagoeneko, eta horren nabari da, ez, badirela musikari batzuk gaur bertan zuzenduko duzun orkestra horretan, dagoeneko akademikoki, esperientzialetik ere, bide gehiago jorratu dutela, pentsa nahi ari zen kontatzen, ez, ensembelarekin zenbat esparrutan aritu den, eta horrek eraberazten du, ez, azkenean orkesta sinfonikoa batzuentzat izango da etorkizuneko bide bat, eta beste batzuentzat, iraganean bizitako esperientzia berazgarri bat, gerora, akaso beste bide batzuetan egongo diren musikarietaz ari garenean, ez? Horrela da, azkenean musikak oportunidade asko eskaintzen dutzu, ez? Eta behin bez ez dira atiak itxi behar zertari, ez? Eta baina, ni betik importantien azkenean, beti nikin jotena da, zu maitaten dozuna segitxu, ez? Zeatik, azkenean hori da garantzitsuena, ez? Ez da, nik ezin dut orkestan jo orduen beste gauza bat egingo dut. Ez, nik uste dut azkenien topa behar duzula zu benetan maitatzen duzuna, eta azkenien bizitzak moldeatzen dutzu eta eramaten dutzu bide horretatik eta jartzen dutzu zu azkenien benetan nik egiz esan da, 1997an inoz, eta esaten dutzuet bihotzez, inoiz eta inoiz ez nagoen imaginatuko orkesta zuzendaria izango nintzen. Benetan. Inoiz. Osea, imposible. Zaten bostaz, joaten garen 1997 nahi, zu zuzendari izango zara, eta hombre, zu zoratut esan, zero, keba, nizizemina, zuzendari isa. Ni tromboiakin super happy nahu, eta oso posi nahu, eta gure dote tromboia jo la Filarmónica Nueva York, hori izango nutzen, hori izan da benik 1997. Eta ikusi da gaur egun Korean bizinaz, eta orkestako zuzendari, eta geixen bat, operak itzen ditut, ez? Zinek izan guztien niri, horregatik, baina azkenien alde batetik bizitzan moldeatzen dizu, eta beste batzetik beti jarritzen duzu maitzatzen duzuna, ez? Eta nik uste dut hori dela, nik esango nikoke gazteei, benetan maitatzen dutena segitzeko, eta bizitzan moldeatuko dutzula, eta jarriko zula bide horretan, ez? Tira, azken musikari baten testigantzak ere baditugu, nahi urretxo agurtu aurretik, Marina Manterolaren hitzak entzungo ditugu. Kaixo, ni Marina Manterola naz, Gasteizkoa naz, eta zeharkako txirula joten dut. 2019tik egoko kidea naz, eta nire esperientzie egoko orkestan beti zinde oso ona, lanez beteta bai oso divertigarri bai. Negu honetako topaketa be oso esperientzia hona da biziten, programea oso polite da, Rossini eta Brahmsegaz, eta ganera Unai Urretxo zuzendari moduen ukinde oso lan oso ona gabiziten danok batera. Nire asmo musikalak momentuz masterrak abetea, ointze bertan nire masterreko bigarren mailan nabil, Holandan, Rotterdamen, eta
Eta, bueno, etorkizunean ikusiko zer egiten duten, orkesta sinfoniko baten lanitea oso, oso aukera ona izango zen. Unai Urretxo, luze eta lasai jarrai genezake, mila galdera bururatzen zaizkit gure musikarien etorkizunari buruz, aldatu diren gauzei buruz, gaurko kontzertuari buruz, zergatik Rossini eta Brahms, baina goizeko 11ak ere bueltan ditugu eta agurtzen hasi behar gara. Gainera zuk ere nahiko lan izango duzu gaur, esan da bezala Euskalduna Jauregian Egok eskainiko duen kontzertu horretarako bidea segituan egingo duzuelako, eta mendik gonbidapena, ze oraindik ikusi dut sarreratxoren bat geratzen dela, beraz gaur nahi duenak Ego Euskal Herriko Gazte Orkestra ikusteko aukera izango du. Jakinik orain gure entzulek zenbat gauza, zenbat sekretu eta zenbat xehetasun dauden orkesta sinfoniko baten, haren zuzendariaren, ikasleen lanen eta bestein bat esparruen atzean. Beraz, Unai, mila esker, gaur guretzat ere tarte hartzeagatik, bide batez, ahaztu baino lehen eskerrak eman bar dizkiot Auria Etxeandiari, Egoko komunikazio arduradun eta idazkari teknikoari, musikari guztiekin lan hori egin eta entzun ditugun testigantza guzti horiek biltzeagatik, eta esan da bezala Unai, zuri mila esker, plazar bada beti, eta uste dut hemen ez bada Korean egonda ere kafetxoren bat hartuko dugula, lehenago edo beranduago. Noski bai, eskerrak zuei eta eskerrak danoi, azkenien dabitzena laguntzen egon, daz jende asko atzian, dabizela lan pilua itxen, eta inbitau jendea etortzea entzutera kontzertua zenen musika klasikoa danontza da, benetan danontza da, ez da benetan oso ondo pasauko dira. Azkenien intzutia jendea jotia zuzenian, 60 piku pertsona han eszenari zuen, entzutia hori zuzenien, berdin da zen musikadan, da la leche. Imaginau, hanbeste instrumento batera jotzen, eszenari zuen, imaginau olako momentua, hola soinua zuregan etortzen, nik uste dut olako esperientzia bat ez dara galdu behar, eta nik gure dut animau jendiai, benetan, joateko entzutera musika klasikoa zaitxik merezidu da. Atzo rock bateria gazte batekin afaldu nuen, eta esan zidan Donostiako kontzertu ikusten egon zela, uste dut berarentzat lehenengo esperientzia zela orkesta sinfoniko baten aurrean, eta txundituta ateratzela, flipatuta, ikaragarri gustatu ditzaiola, esan ze, Unaiekin egoten bazara esan, eski pilu gustatu ditzaidan, eta, uste dut orain badagoela, jende asko orkesta sinfonikoaren goxotasun, indarre, eta berezitasun horiek gozatzen ikasteko, beraz gaurko aukera paregabe hori, oker ezpanaiz, arratsaleko 7 da kontzertu Unai edo Kernabil? Bai, 7 Euskaldunan. Euskalduna Jauregian gaur arratsaleko 7 Rossini eta Brahmsen lanekin, Ego izango duzue bertan, Unai Urretxo zuzendariak gidatuta. Unai, mila esker esan da bezala eta laizter arte. Zuei, eskerrik asko. Agur. Eta agurrak, 11 minutu bat, pixka bat pasatagoaz, baina bagoaz egituan naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Zurin Iglesias lankidean, da, egunon, Zurine? Egunon guztioi, kexen ostean, Bizkaiak eta Gipuzkoa garraioanek baieztatu dute 50%ko berapenak mantenduko dituztela. EH Bilduk errentaren eta erabileraren araberako ordainketa sistema progresiboa ezartzeko proposamena aurkeztu du. EAJak Europa Press agentziari jakinarazi dioenez, ostegun honetan ezoiko bilera egingo du Bizkaiko garraio partzuergoaren kontseilu nagusiak tarifen obaria hobetzeko. Aztertzeko. Bileran, Elisabete Etxanobe, Bizkaiko aldun nagusiak, 50%ko deskontua proposatu du barik zein aldi baterako abonuetan. Gipuzkoan alaber, Azahara Dominguez, mugikortasuneko turismoko eta lurraldeko antolaketako foru diputatuak atzo baioztatu zuenez, 2024an, alegia aurten, lurralde buseko erabiltzaile guztiei 2023ko baldintza berberetan izango dute zerbitzua. Lurralde buseko erabiltzaile guztiek 50%ko obaria izango dute 2024an lurralde buseko tarifetan.
Baieztapen horiek oposizioko alderdiek argitasun falta kritikatu zuten eta ordu batzuetara egin dituzte. Garraio publikoko deskontuen inguruan euskal erakundeek sortutako nahasmena kritikatu du EH Bilduk eta eskatu du 50%ko berapenei eusteko. Garraio arloan eskuduntzak dauzkaten instituzioek erabaki dute garraio txartel ez personalizatuetan zegoen obaria, 50%ko obaria kentzea. Uste dugu hori akats larria dela eta sekulako atzerapausoa dela garraio publikoaren aldeko politiketan. Neurri hau indarrean jartzeko erabili ziren argudioak bere horretan mantentzen dira. Oraindik hiritarrok inflazioaren efektu gordina pairatzen ari gara. Eta baita ere oraindik beharrezkoak dira garraio publikoaren aldeko politika ausartak. Horregatik Euskal Herria Bilduk instituzio ezberdinetan ekimen sorta bat aurkeztu du neurri hau atzera botatzeko. Hau da, aurten ere indarrean jarraitzeko zegoen obari hori. Bestalde, Elkarrekin Podemosek eskatu du garraio publikoaren deskontuak ez mugatzeko. El hecho de que haya habido esta bonificación ha hecho que muchas usuarias del transporte público se fidelizasen, ha hecho que se aumentase el número de personas usuarias del transporte público. Y nosotras esto lo valoramos como algo positivo que hay que mantener y que hay que hacer todos los esfuerzos posibles por incrementar el número de personas usuarias para que vayamos reduciendo el número de vehículos privados en las carreteras. Era berean, ekologistak martxan taldeak salatu du Bizkaiko Foru Aldundiak eta Garraio Partzuergoak garraio publikoko txartelei diru laguntzak kentzeko egindako proposamenak bizkaitar asko ibilgailu pribatu erabiltzea eragingo lukeela. Bestalde eta Osakidetzari dagokionez, Europar Batasunetik kanpoko pertsona kontratatzeko baimena eman du Osakidetzak. Profesional falta arintzeko helburuarekin, exekutiboak aldi baterako kontratazioak egiteko aukera zabaldu du familia medikuntza, pediatria, larrialdiak eta onkologia medikoa bezalako 55 espezialitate. Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian argitaratutako ebazpenaren arabera, Osakidetza nazionalitate betekizuna salbuestea erabaki du interes orokorreko arrazoiengatik. 55 espezialitatetan aldi baterako Europaz kanpoko pertsonen kontratazioak egingo dituzte, baldin eta espezialitate horiek defizitariotzak edo betetzeko zailtzat jotzen badira. Neurria Euskal Autonomia Erkidegoko osasun publikoaren legea indarrean sartu ondoren ezarriko da. Bestalde, nazioarteari begira, Espainiar estatuan PPek eta Voxek proposatu dute independentzia sustatzen duten alderdiak legez kanpo uztea. Amnistia legearen baitako zuzenketan proposatu dute hori, desleialtasun konstituzionala eta ordena konstituzionalarekiko mehatxua zigortzea. PP zein Voxek asteazken honetan erregistratu dituzte amnistia legearen baitako osoko zuzenketak. PPek proposatu du independentzia adierazpenak eta legez kanpoko erreferendumak desleialtasun konstituzional gisa tipifikatzea, bai eta gertakari horrietan parte hartzen duten pertsona juridikoak desegitea ere, alderdi politikoak barne. Miguel Tellado. Mira, nosotros presentamos una enmienda a la totalidad con texto alternativo, con lo que pretendemos modificar el Código Penal para devolverle a nuestro Código Penal delitos de deslealtad constitucional para evitar que situaciones como las que se han vivido en nuestro país se puedan volver a producir. Voxek berriz eskatu du Espainiaren batasuna eta ordena konstituzionala mehatxatzen dituzten alderdiak legez kanpo uztea eta delitu mota berri bat sortzea. Besteak beste, konstituzioaren aurkako delituengatik auzipetutako pertsonekin negoziatzen duten pertsonak zigortzea. Bestalde, asteazken honetako Irango bombardaketaren ostean, Hossein Amirodalain, Irango kanpo ministroak iragarri du Nazio Batuen erakundean prozedura juridikoa abiatuko duela. Izan ere, gutxienez, 103 hildako zenbatu dira Iranen, Kermango eskualdean Qasem Soleimani Irango generalaren hilobetik gertu izandako eztanda bikoitzean. Milaka lagunari ziren generala omentzen, hain justu egun berean duela 4 urte, 2008ko urtarrilaren 3an, Ameriketako Estatu Batuek Bagdaden hil zuen hango generala.
Minutu batzuetako aldea duten bi lerketa entzun dira, oraingoz ez dago kasuen edo autoren inguruko inongo informazio ofizialik, baina Irango telebista ofizialak eraso terroristaz hitz egiten du. Segurtasun indarrek euren presentzia handitu dute inguruetan. Bitartean, Ameriketako Estatu Batuen arabera, Israelek ez du inolako loturarik lerketekin, Matthew Miller, Ameriketako Estatu Batuko Estatu Departamentuko bozenamaileak agerraldia egin du kazetarien aurrean eta ziurtatu du Estatu Batuek eta Israelek ez dutela inolako erantzukizunik. I do want to address some of the irresponsible claims that I have seen circulate and say that, number one, the United States was not involved in any way, and any suggestion to the contrary is ridiculous. And number two, we have no reason to believe that Israel was involved in this explosion. Bestalde, Europar Batasunak irmo gaitzetsi du Irango atentatua. Bukatzeko eta errepidei dagokionez ez dago inolako jazorarik nabarmentzeko, beraz 11:08 minutu hementxe uzten zaituztet bigarren kafeko lankideen eskutik. Eskerrik asko Zurine Iglesias, bagoaz gu aurrera, hementxe zuekin bigarren kafe hartzera. Berriro esnatu zara beginagiz. Akaso izango da Euskal Instagrameko story festaren protagonista, azken egunetan Euskalduna, Kursal, eta gaur Kursaleko bigarren hitzordua egingo du Izarok, barkatu, hautsi gabe geratzen ari naiz, eta hortxe dabil Euskal Herria guztia, bere bira berriaren xehetasunak elkarmanatzen eta hortxe ari gara enteratzen, zuk oker espanaiz goiurik gaur ikusiko duzu, ezta? Bai. Gaurna Kursalera, Kursaleko bigarren eguna, egia esan banuen arrazoi bat gaur, zergatik aukeratu nuen gaurko eguna, esanin dut, ez? Eta orain izogatzen zergatik izan zen. Baina atzo aritu zen Kursalean, gaur berriro arituko da, gaur joango naizini, eta zergatik ez nintzen atzo joan. Ez dakit, akaso pentsatu zenuen, hirugarren hitzordua izango zela pixka ja taldea asentatuago, landuago, kokatuago edo ikusteko aukera, edo akaso, ez dakit, bigarren data noiz atera da, lehenengo gaurkoa zan eta gero atzokoa? Ez, biak batera ziren. Bai, biak batera atera ziren, bietarako sarrerak agortu ziren, eta orain momentuentan 11 eta 10 diren honetan ez dakit nola dauden, baina atzo gauean Izarok publikatu zuen sarrera batzuk liberatu zirela. Hori da, liberatu ziren, eta ez dakit geratuko ote diren, dagoenekoz badakit jendea mugitzen aritu zela, atzo lagun batzukin geratu nintzen kafe bat hartzeko, batek esan zuen, begira nik nire izebak bi sarrera ditu, ezin duelako azkenean joan, eta beste lagun batek esan zuen, ara, bartuko ditut nik, eta erantzuterako ja esan zuen lagunak, ara, nire izebak saldu ditu. Beraz, azkar saltzen ari dira, azkar eskualdatzen ari dira sarrerak, beraz, ez dakit geratuko ote diren, baina, data gehiago baditu 2024an, zehar 2023an etenalditxo egin zuen, ez zuen kontzerturik eskaini, hau izan da itzulera, urtarriaren 2an Euskaldunan egin zuena izan zen itzulera, nik uste dut jendea badagoela gogotxu, azkenean, urtebeteko etenaldia egin du kontzertuei dagokionez, baina ez lanari dagokionez, eta lan oso interesgarria sortu du, diskoak badauka oso kontzeptu interesgarria, jendeari asko interesatuko zaionan nere ustetan ikustea, ez? Holtza gainean nola Izarok irudikatzen duen mendi hori, bere depresio ezin egon, kritika eta guzti hori aurre egiterakoan igo behar izan duen mendi hori, nola irudikatuko ote den holtza gainean? Bihar kronikatxo egin barko diguzu akaso, juri, xetasun batzuk ikusi ditugu, esan da bezala. Ez lanera gaur, Baina bihar bai. Bihar bai, baina gaur kontzertuan zegoen behar dut, apunteak hartzen bihar irratian kontatzeko hau eta hau? Neska, apunterik gabere gauz asko kontatzen dituzu irratian. Txokitori hona den, Oez? Mai, zuk zer deritzozu. Oso politia izan. Bale. Horrek ez bai. Eta egia da gainera. Apuntei gabe gauza oso politia kontatzen dituzu. Hemen improvisazioaren erreginak bilduta, ikuste, moldatuko zarela. Esan didate behintzat, momentuz,
beste aurreko diskoetatik, ez dakit zein abestuko dituen, ez diot setlista galdetu, pentsatzen dut disko berrikoak izango direla gehienak, baina... Eskala de grises ikusi dudala. Eta nik delirios ikusi dut, beraz... Set akustikoa montatzen dute, Makin Arbela hitzek momentu batean kajoia, gero konga batzuk ere erabiltzen dituela ikusi dut, Julen Barandiaran, txikik kontrabajo hartzen duela, gero eta txikiago ikuste zaitzu kontrabajoa hartuta, hortxe justu ura besarkatzen. Bai, bueno, ez kontatu gehiago? Bueno, gauzatxo batzuk, hori... Ez niri esan nahi dut, nik ez dut spoilerrik nahi, gaur gozatuko dut. Bagoaz iparralde dera kantu honekin urrengo minutu parea igaro eta segituan gure urrengo gonbidatuak orkestera menze biltzan pianoari begira, ez dakit nik oraindik improvisazioaren erregina garela aipatu dugun horretan ez dute dugun improvisatu beharko zerbait. Eraman azazuzuk orain Oraindik iparralderago Munduari buelta emateko Sekula iparra galdu barik Beto Edo zein lekutan nintzake Berteko bertan jaio banintz Ta ikusi nahi ditut guztiak Sentitzeko nire bertsioan hitz Gordeko dizut etxe bat Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Historiako musikari ospetsuen zerrenda egiteko eskatuko bagenu, ziur izen asko errepikatu egingo liratekela. Bob Dylan, Beatlesetako John, Ringo, Paul edo George, Michael Jackson, Bon Jovi, David Bowie, Elvis Presley, edo atzerago joan da Wolfgang Amadeus Mozart, Ludwig van Beethoven, Antonio Vivaldi, guztiak musikari onak, zelantzari gabe. Onak, baina gizonak.
Gure memorian arrakala dagoela ezin ukatu. Barneratutako mikromatxismoak eta ez hain mikroak ditugu. Historiaren begirada gandutzen digutenak. Baina emakume musikariak betidanik existitu izan dira. Eta musikaren mundua eraldatzen lagundu dute. Eskerrak aitortza hori pixkanak iristen ari den. Rolling Stone aldizkariak historiako 200 abeslari onenen zerrenda argitaratu zuen duela hilabete batzuk. 200. postuan emakume bat, Rosalia. Eta lehenengo postuan emakume bat, Aretha Franklin. Bai, Franklin da musika kritikari eta musikari askoren aburuz historiako abeslari onena. Eta ados gaude. Betaurreko moreak aipatzen ditugu askotan. Bada, gaur aurikular edo entzungailu moreak jantziko ditugu Jugatx Mirasolain eta Iñaki Santosekin. Emakume abeslariak proiektu didaktikoa ezagutuko dugu eta egian dantza pixka bat ere egingo dugu. Egunon, bikote? Egunon. Zer moduz? Egunon, urte berri on. Urte berri on, egia da. Ez dugu erabaki zein den azken eguna. Berdin dio. Noiz beti azte zaion momentuan esatea urte berri on, erakiko dugu ja hori dara momentua, ez? Erregeak arte bai, ez? Erregeak arte bai, bale, ados. Bai, gutxienez. Ez, lehen urtean ere gogoan dut. Hainbat gonbidaturekin kezka hau eduki genuela. Bueno, aipatu ditut nik emakume musikari batzuk, aipatu ditut gizon musikari batzuk, eta aipatu dut emakume abeslariak izaneko proiektu edo kontzertu didaktiko bat. Hortik hasiko gara, Mai? Bai. Bale, orduan... Nola, Mai? Bai, nahi duzen bezala, bai. Orduan lehenengo galdera eta astapenetara joango gara. Nola sortzen da, nola erabaki zenuten hau egin nahi zenutela? Ba, a ber, ni jongo naiz. Antzerkia egiten genuen elkarekin Jugatx eta biok, ja, orain dela urte batzuk. Antzeslan horretan hitz egiten genuen arte garaikideari buruz, batez ere errez eta ez dakit, errez kontatzeko hoi dena, ze arte garaikide askotan da pizkatze zaila ikusteko. Gero egun geha baita ere horrekin ikastoletan, eta momentu batean esan genuen, bueno, igual beste zerbait linea honetan, baina sakondu pizkat gehiago, aber zer, aber nola, agertu zuen ideia hau kontzertu didaktikoena, eta gero hori, hasieran ikustet ideia zen pizkate abesti gutxi batzuk eta kontatu gauza asko, aurreko antzerlanean bezala. Azkenean geratu da nahiko kontzertua, abesti asko, eta bitartean, bueno, kontatzen ditugu historiotxo pare bat, edo azaldu ez dute esan nahi. Azaldu gu gere ez gainork ez azaltzeko, baina bai jarri mai gainean gai batzuk, eta, bueno, horrela, izan da pizkat bidea ona iristeko. Azaldu ez, ados, ez dugu hitz hori erabiliko, baina ezin dugu esan kontzertu bat soilik denik. Helburua bera, abestiak entzutea baino, abeslari horien testu ingurua ulertzea izango litzateke? Ba, alde batetik bai dela hori, ze azkenean nahi genuen pixkat emakume abeslariak zentroan jartzea, balore hori mahai gainean jartzea, eta ez dugu asaltzen, baina bai egin duguna da, abesti batzuk hartu, abeslari guretzat diren erreferenteak hartu, eta horien bitartez, adibidez, zer eskatzen du abesti honek, bere historia kontatzea, abeslarien historia kontatzea. Edo beste alde batetik, galdera batzuk bota publikoari. Edo abesti honekin, adibidez, poema bat atera zaigu. Eta poema bat irakurtzea. Emakume baten poema bat irakurtzea, edo ariketa batekin publikoarekin. Azkenean, ibilbide hori, bestiak eta abeslariak eman digute azkenean. Nina Simon, Aiora, Rosalia, Izaro, nola egin duzu aukeraketa? Zaila. Bueno, jarri ginen goiz batean, gogoratzen naiz, eta paper batekin, bota genitun, genezkan erreferente guztiak, pilo bat atera ziren, eta, bueno, behin batzuk kenduta, ere publikoa hartu dugu referentzia bezala, zeintzuk dira publikoaren erreferenteak baita ere, ez bakarrik gureak, ez?
Eta, bueno, azkenean abeslari batzuk ikusi genitun eta hoiek bloke batzuk eman digute gure ibilbidea egiteko emakume abeslarien hauen bitartez eta gutxinaka horrela jongara sortzen, gure historia sortzen. Niretzat zaiena prozesu horretan igual, karo esan dut formatu hau dela abesti asko eta gero tarteka azaldu esan dugu esetz kontatu horrelako gauzatxo batzuk. Momentu batean pentsatzen nun, igual kendu behar ditugu abesti batzuk, gero beste zati hori, eta karo, nor kentzen dezu. Ui. Hoi bai zala de, batean hori, arreta kendu edo Nina Simone edo zer kentzen dezu. Hori aukera zaila izan da, baina ere pentsatu dugu emakume abeslariak bat egin dugu, baina gero agian bigarren bertsio bat agertzen da emakume abeslariak bi. Ze azkenean alde batean utzi ditugu emakume abeslari asko, baina azkenean aukeratu behar da. Eta zer topatu duzu, jendeak ezagutzen zituela beraien historiak edo beraien abestietatik abiatuta kontatutako gauzak edo jendea harrituta gelditzen da? Agian bere historioak, adibidez Nina Simone eta Edith Piafen historiak agian bai dazkagula igual gertuago, ze gehiago ezagutzen ditugu, baina gero beste abesti batzuen artean igual pixkat harrituta geratu dira edo... Nik esan genuke abestiak oso ezagunak denak, artistak eren denak, gero letrak adibidez, entzuten dezu abestia, jartzen ditugu letrak baita ere, ulertzeko hobeto zertan egean. Eta abesti bat super ezaguna, hartzen dezu letra eta nola zan hau, horrela benetan. Eta gero artisten historiak super urruti gelditzen dira. Zenbat ediz, abesten ditugu kantu batzuk beste hizkuntzatan edo konturatu gabe zerari garen abesten edo letra berez zeri buruzkoa den, ez? Baina euskeraz ere baduzkagu bloke bat eta, hau horrela zan benetan. Askotan ari igual esaten dugu, baina ez gara paratzen zer esan nahi duen, horren atzean zer dagoen, buribuz ez dugu ikerketa hori egiten normalian. Prozesu honetan baitaren ikustet, aipatu dezue pare bat aldiz eta elkarrizketa baino lehen Izaro. Hoi joan zait, asuntoa. Etorriko da, Juan Bezelaz. Etorriko da. Nik ustet kalea munduan arte asko dagola, eta oso ona eta nahi dezuen guztia, baina gero ez degula jasotzen, ez degula ulertzen aurrean daukaguna. Eta nik ustet, ideia da kontzertu didaktikoa, bizkat hori gelditu eta entzun benetan zer den hau. Bestela geratzen da, zea besti polita, baina zer. Niugatzen naiz adibidez beste proiektua, Pollo Rosaren beste proiektua dela Gertrudisen lagunak, Gertrudisten lagunak. Claro, Gertrud figura historiko bezala, ez? Matisse, Picasso, eta zuen ikuskizuna sartzen duzue Oteiza edo Frida Kahlo, ez? Eta kasu honetan esango nuke arte plastikoen bidez ezagutzen ditugu beraien bizitzak, beraien zerbait alderrikatu behar bada edo zerbait gehiago ezagutu behar bada, kasu honetan paralelismo bat egiten musikarekin antzeko zerbait izango zen. Hori da. Karo, hemen adibidez, hori antzeslan horretan geneukan Oteiza, Frida Kahlo, Matisse. Oteiza adibidez aipatzen badegu hemen eta galdetzen badegu zer den, zer egiten duen, jendea geratzen da Oteiza bai, baina igual esaten dute, bazioarekin zerbait, utxa landu, baina zer, geritzea pizkat urruti. Orduan, Gertrudisen lagunak proiektu horretan, hori azaltzen genuen. Oteizarena adibidez ipuin oso simple eta oso errez batekin, eta ez da ulertzeko Oteizaren prozesu osoa, baina batean, kuriosidadea pizten dezu, eta horrekin beste puntu batetik ikusten dezu. Proiektu horretan ninengoen batzutan beste
jende batzuekin lan egiten baita ere, eta momentu batean anagertu zen Jugatz, horregatik egon geha ja honetan ja elkarrekin. Eta zu Jugatz, Orfeoian, Donostiko Orfeoian, Dantzertin, Euskal Orkestrarekin Pierrot ikuskizunan edo beti antzerki eta musika beti bat dijoa zure bilbidean. Bai, izan da beti nahi gabe. Abesten hasi nintzen txikitatik nahi gabe, eskolan zegolako abesbatza, ume txikien abesbatza, eta bai, gero heldua izan nintzenean, aukeratu nuen antzerki eta musikaren ibilbidea. Zaila, baina oso polita bai. Nire hori jauzia gelditzen dudanean, eguzkizpiak urpetzen du nire azala, nire hori dorrea zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu. Ni sekretu bat kontatuko dizuet, Iñaki aspalditik ezagutzen dut, beti bere abenturak eta esperimentuk eta abenturak eta desventurak. Antzerki fisikoa, musika ederetatik. Eta uste dut 12-13 urte pasa direla El León y la Cigala, antzezlan motza, pieza motza, eskaini zituztenean Azbineneako poltsiko antzerki lehiaketan, finalistak, horita gero kontzertino, Joseba Roldán eta Ibisoriarekin, asko aldatu da Pollo Rosaren kontzeptua edo. Bueno, antzerkia bai, musika beti, egonda barruan, kontzertinoarekin adidez, bai, imaginatu. Eta, bueno, ajustatu pizkat, ze azkenean, bueno, gure mundua oso gurea zan. Eta jarri behar dugu gu daukaguna amankomunean zuek daukasunarekin baita ere bestela gu bakarrik eszenatokian. Artistai askotan gertatzen zaigu hori, ez? Zu barrutik oso garbi ikusten duzu, kontatu nahi duzuna, egin nahi duzuna, baina ez zara konstiente, gero ez dala kanporatzen, ez dala inora iristen, edo ez? Bai. Azkenean, bueno, oraingoa justo da kontzertu didaktikoa, nik uste dala pizkat kontatu dudana lehen, antzeko zerbait egiten genuen, kontzertinoarekin adidez egiten genuen zerbait, jende askorentzat zaila zen ikusteko, edo ulertzeko, edo ez dakit, barregarria bai, baina jakin gabe oso ondo zer zen. Orduan izan da bidea, esateko beitu, eske hau da oso erreza, eta kontatzen dugu hau, eta historia da hau, eta beitu ze polita, eta listo. Bai, hola. Oskatuetan osorik ikertzen dut zure azala. Nik galdetu nahiko nuke, ze ikusi dut bai Gertrudis eta bai emakume abeslariak kultura eskola katalogoan barnean sartuta dagoela eta bueno, haien hezkuntza munduan edo ibiltzen ez garen ontzat ez da ezaguna kultura eskola katalogoa, baina jakin nahi nuke zuek bezalako sortzaientzat zer nolako garrantzitsua duen horrelako garrantzia duen horrelako proiektu batek edo zer eskaintzen dizuen zuei eskolaz eskola ibiltzeko aukerak adibidez. Adibidez, pasadaren ikasturtean egon ginean Fridarekin, eta Fridaren bitartez genero eta sexualitatea landu dugu, Fridaren janskeraren bidez. Eta, karo, hausnarketa da, bueno, arroparena dago superatuta, ez, koloreekin eta janskera motarekin, eta baina, karo, planteatzen desunean gizonak soinekoa eramatia, bueno, burua egiten du, ez dakit, esplotatu edo, nola, gu soinekoa, bueno, segun eta herrian zauden, onartzen dute pixka gehiago edo onartuko lukete gehiago, gero arrosarena batzutan ematen du onartuta dagoela, baina gero jartzea, ez dakit, batzuk esate dute, ni arrosa eramaten dute eskolara, primeran, baina, karo, ez da ematen ume guztien artean, ez? Eta eztabaida hori jartzea guretzat lan polita izan da, zaila ere, segun eta zerantzun entzute dituzun, hori bideratzea eta
beste ikuspegi bat ematea ere umei, ba guretzat lan polita izan da bai. Bide, horrekoan lagunekin aipatzen genuen norbait galdetu zuen, ez? Zein uste duzu dela iritsiko den aldaketa bat, baina guk geure bizitzan, bizi txaropena kontuan edukita, ikusiko ez duguna. Eta adostasunera iritsi ginen, gizonek normaltasunez, gonak eta soinekoak kalean erabiltzarena badakigu iritsiko dela, ez daukalako zentzurik kontrakoak. Beraz, uste dugu iritsiko dela, baino asko falta dela oraindik horretarako. Niretzat da pizkate harrigarria oraindik ikustea ikastoletan, osea jendea ja 13-14 urtekin eta oraindik horrela. Eta adibidez oso kasu konkretu batekin aipatzen dugu kamiseta rosa. Eta normalean nik uste gaude beste fase batean ja de jakin badakigula ezin degula esan gaizki dagola. Baina da erantzun korrekto. Baina da, kamiseta rosa batekin ondo, ez da ezer gertatzen, baina ja tonoa aldatu da. Eta gero ja juten da, esango diazu, marika, ez dakiz zer, horrelako, tal, eta arrosarekin gure erantzuna da ez da zer gertatzen, baina berdearekin gure erantzuna ez da zer gertatzen. Zeba ez, erantzunaren arabera. Uste dute azken, Nina Simonen proiektuarekin, kultura eskolan, Luz Almeda pedagogaren laguntza izan duzue, pixkat irudikatzeko, asko aldatzen da adibidez kontzertu didaktikoa eta gero eskoletan eskaitzen duzenarekin? Bueno, oain arte egin dugu Fridarena bakarrik, zela Gertrudisen lagunen zatitxo bat, eta hori da Fridaren ipuina eta bestia egin, antzerki bat izango antzerki batean bezala, eta gero ja prestatu genuen unitate didaktiko antzeko zerbait egiteko batez ere saio horretan, baina gero ere hori eta gero lantzeko irakaslekin. Desberdina bai oso, baina horretarako da horregatik egina dago. Kritiko zaienak nerabeak dira? Publiko zaiena nerabeak dira? Zaiena ez, dira oso zuzenak. Ez dakate filtrorik eta pentsatzen dutena esaten dute, eta hori eskertzekoa da. Ze gero gu etxera juten garenean gero hitz egiten dugu, eta gauzak aldatzen ditugu. Ze azkenean antzerkia bizia egon behar da. Eta, filtro hori ez eukitzea, nik uste beti bere alde positiboa dakala. Baita ere gurea guk egiten dugu talde txikitan. Ze hau dena kultur eskolakoa eta hori dena agertu zen COVID garaian, COVID potente, ez bezala. Eta orduan erabaki genuen hori talde txikitan egitea. Nik egiten dut beste gauza batzuk, zuk mai bakezu zer den horrelako 100 nerabekin egotea. Tela. Filtrorik gabe. Ja, 25 filtrorik gabe, erronka zaila da. Niri beldurra maten didate, nerabek. Hasiera batean bai, baina gero juten zea eskoletan zehar juten, eta beldurra pixka bat juten da. Ez da guztiz juten, baina... Oso berazgarria. Eta egia da, erantzun korrekto horiek ematen dute irakasle gertu dagolako. Galdetzen dugunean zea horiek, bestela esan dute, rosa, zea, porque filtrorik ez daukate. Baina nola daukate irakasle ondoan, edo heldu referente hori ondoan dagola, azten gara gure buruari zentsuratzen, eta nerabek ere. Rosa, ez da zer gertatzen. How sweet it would be if by my heart I could fly. I wish I knew how it would feel to be free. Izenburu luzea Nina Simonen kantu honetan, eta guk pixkanaka kantu honekin ere agurtu barritugu gure gonbidatuak. Goizeko 11:36 minutu, Mai Goiuri, azken kartutxoa, ez da egit, galderarik geratu den, asko geratuko ziren. Nio lehen ere ipatu dugu, pianoa ikusita, akaso bigarren kafe bat hartu beharko dugula eurekin, beraz, ez da egit, zuega aukeratu, errematea nondik, eman? Gonbidapena luzatuta, jarraitu musika artea, eta bataz ere ate horiek irekitzen, bai helduei, eta bai nerabei. Eskerrik asko, Juhatx eta Iñaki, esan nahi duzen arte. Eskerrik asko. Esker. All the things that I can do, though I'm way overdue, I'd be starting anew. Well, I wish
sing, 'cause I know how it feels. I know how it feels to be free. Yeah, yeah, I know how it feels. Yes, I know how it feels. How it feels to be free. No, no, no. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Eta bazuen garaia Xabi Tolosak sekzio aparte hartzeko ongi etorri aspaldiko urte berrion eta mende berrion, ia. Ia. Urte berrion denoi, urte berrion. Jo, zemos, faltan boto zaituztet, Guk zu ere, ez pentsa, Madrilekin konexio hauek egitea, sekzio apartaren sintonia hau entzutea, bai, uste dut bihurtu direla, ez dakit, olako kostumbrismo, irrati kostumbrismoaren parte, eta bigarren kafea ez da gauza bera, Xabi Tolosa, hain lanpetuta da bilenetik, baina tira, gaur tartetxoa lapurtu diogu, eta uste dut urrengo asteetan ere tartetxoren batzuk garrapatuko dizkiogula, xilebreek eritan jartzeko bizitza, Xabi. Bueno, xelebre egiten eta bizitza politiago izateko eta aholkuak emateko, laguntzeko, gaur ideiekin natorkizue, ideia batzuekin, baina lehenik eta behin, nik jaso nahi dut zuen partetik ane baita pixkat informazio pixkat. Ze gaur, ondo esan duzun bezala urteberria, ez dakit segun arte opa daiteken urteberria, ez dakit noiz zein da limitea, igual erregek eta gero. Gaureko gonbidatuek esan du gutxienez errege gaua pasa arte. Hori gutxienez, eta gero luzatu daitekela. Azken finean, urte berria opa dezakezu lehenengo erdia bukatu arte, ez? Nik esan duke ekaina arte gutxi gora bera urtea ez. Hasiko gehan muga zehatza jartzen. Irratsaio honetan, gehienez urtarria. Bale, urtarria osoa, balio du? Urtarriak 31 urte berria opa daiteke? Baldin eta lehenengo zagurtzen bagaituzu, nik uste dut, baietz ez, hori... Vale. Leitekela. Ondo. Danborra da eguna, ez da gero inauteri, nik esango nuke lehenago, ez? Erregek eta gero jaute berrian ez dauka inbeste zentzurik, ez? Baina urtarriak 8 oporretatik bueltatu berri den jende horrek urte berrion esango du. Bai, irakasle guztiak iritsiko bueltatuko dira... Irakasleak izango dira oraintxe gizartearen buruan gehien dagoen ogibide, ez? Lanean gauden honar bintzat. Bai. Ez? Bueno, ni horretik nago, ni oporretan nolako, irakasle bezala horretik nik zorte daukat, ondo aukeratu non zera profesioa, ez? Eta... Zuzitxabik ze setup berri, setapa ez da berria, baina nola ematen duen... Indu blurry background. Background. Urte berriko, asmoak eta helburuak pixkat. Bai, oso ondo. Zain dingo etola imagina, mototxeare badaukat, ola... Bagize pasatzen den, blurry digital horrek egiten duela batzutan zure mototxa ere blurrifikatu. Bai, da... Ez era, estilistikoki esaten du ez dula pena merezi. Baina Xabi, nik igual goitik aire pixkat kenduko nioke plan horri, ikusten dizut aire gehiagi hola buruaren gainetik. Hala. Hola, hobeto xo? Ale, arrain edo? Bueno, hola bai. Ni zuzentzen duzten naiz, zuek badakizuen dola zein dian, estilistikoki edo imagen txukonenak zen dien, bakit dine zela hemen guapoena, baino. Bueno, horreka pixkatek hartzen natorrez, zuek zeate hor brilloa daukazuenak eta segulako karisma, eta ni hemen, nire daizon atzean, Madrileko iluntasun honetan, gabiltzala, horreka pixkat emateko. Esaten dizun bezala, zuek kontatu bertu zuen, ea urtea hasi dezuen proposito edo helburu edo asmo
bereziren batekin. Jakiteko nuke. Eta ni bitartean jugu naiz nere asmo edo propositori betetzen. Eta da, bideo txiki bat grabatuko dut, segundu batekoa. Gero esplikatuko izan, Juan. Kontatu zuek. Nik ez dakitola asmo oso berezirik. Nik bai. Bai zen. Bueno, nik egin dut nire asmo honen zerrenda, urtero egiten dut, asmo honen zerrenda, gero ahaztu egiten zait, laugarren egunerako edo ahaztu egiten zaizkit, baino batzuk oso ondo betetzen ari naiz, txak, xuxen, fin. Egunero. Egunero. Batzuk filosofiko espiritualagoak dira, eta beste batzuk oso azaleko kontuak. Ados. Kompleto, berez denetari daukazu. Azaleko kontuak bi zentzutara gainera. Ze, nire asmo honetako bat da, gauero, makillaxea kentzea, garbitzea, naiz eta mozkorra iritsi etxera, naiz eta nekatuta iritsi etxera, naiz eta norbaitekin iritsi etxera. Naiz eta norbaitekin iritsi etxera hori oso interesgarria da. Bai. Testu ingurua dena dela. Baina, bale, hemen, nik parentesiatirik ezaket. Bai. Norbaitekin iritsi etxera, eta zuaren bero horretan. Barkatu, itxoia zu segundutxo batze, nire aurpegi garbik eta tratamenduak eta egin behar ditut, hori da pixkat water party. Baina igual hoi gero da, ez? Osa, gero esaten du, behin festa bukatutakoan. Gehatu zuer lasai, komuna noa? Lokartu horretik. Da, lokartu horretik. Edo agian, aizu norbaitekin joan zaitezke etxera, baino ez, atea guruzatu eta ja pasioaren eguneko 87. mailan egon. Ez, baina zu sartzen bazera komunera eta ateratzen balin bazea, aurpegia garbituta, pepinillo rodajatxoak aurpegitik jarrita eta bar, ba igual ez itxiko, ez? Ez dut barazkirik jartzen aurpegian. Ez dut barazkirik jartzen aurpegian. Ados, hori argitzen ondo dago. Bueno, gaur urtarriak lau da, eta egunero, asmo hori bete dut adibidez. Ados. Kontatuko diguzu, igual daukago sekzio aparte egitea urte bukaeran, eta galdera horiek ingo ditugu, abergo, Juri, bete aldezu zure asmo on hori. Baina, gustoko dut, eta egia da, behin gauzak egin eta gero, berotasun horretan, konpunera joatea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, pixka bat, hori da, garbitu. Hori bai, baina. Orduan, orduan aurpegia, garbitzen duzu, eta lixo, inori itzaio gustatu. Gauzat esango izuet, xirrien osteko loa baino gauza goxiagorik ez dago. Eta hor, zera. Gehatu horre, manuala, orduloren komune aurpegi garbitzea. Medikuek, ginekologoek, erizainek gomendatzen dute xirriaren ostean pixa egin behar dela. Gaitzak eta ekiditeko. Baina Googleen arabera, pixa egitearen batazbesteko iraupena da 27 segundukoa. Hoi behidatu dezu ontxe. Ez, asmatu egin dut. Asmatu egin du. Baina itxu egin horrein esango dizuet, zenbat den... El makillatu da, makillatu gabe. Bitartean daukazu, ez? Igual, sistema tramakurre bat, o palangana bat uzten dezu, urez beteta, ez? Eta pixet dezen bitartzen, sartzen dezu. Hemen dago, zientifikoek, zientzialariek, pixaren legea deskubritu zutenean, diote, ugaztunek 21 segundu behar dituzela pixa egiteko, eta erakutsi dela, talde berdineko animaliek, alegia ugaztunek, kaka egiteko 12 segundu behar dituzela. 27 esan du nik bataz beste, gizakia badelako ugaztunen artean pixka bat motelago bat, horrexatik gehiago behar du. Hori da nire ikerketak azaleratu duena. Baina esan dezu, 11 segundu, kaka egiteko, imaginatzen da, justu prozesu fisikoa, baina eseri, lasai, itxoen pixkat impurtzuna ABC irakurri, pare bat sudoku egin, edo el péndulo Foucault, bai. Edo WhatsAppeko audioren bat bidali, ez zutaz guatu naiz eta komentatu hartu nizun, eta horre xeita zuen bitarten, ez? Bai, hori egiten duzu zu, Javi. Nik ez, baina badakit jendea egiten duna. Aprobetxatzen ditula momentu horiek. Pero horren WhatsAppen badauka pausea grabatzen ari zaren bitartean. Beraz, egon zaitezke audioa grabatzen eta ikusten duzunean badator, pause. Eta justu konfunditizea talderan ziziten duzu. Lehenago pausatu eta zelegan eta pausak entzen duzu justo.
Eta Hiroshima guztia bialtzen duzu hortxe zure audioan. Uste dut asmo berri bat dudala. 2024an ez ditut zuen audioak entzungo. Txiste eskatologikorik ez. Nik ez dut inoiz horrelakorik egin. Bada ez badera ez ditut zuen audioak entzungo. Niri inokiz. Mesedez. Usto, aprobetxatuko, gero ez dakit kontatuko diguzun mai edo zuk inigo asmonik, baina aprobetxatuko kontatzeko zerekin netorren gaur sekzio apartela, eta da, mundu guztiak izaten dio beti asmoon antzekoak, gimnasiora jun, hobeto sukaldatu, geixo irakurri, inglesa ikasi, betikoak, ezta? Eta nin netorren ideiekin, proposamenekin, urte hontarako, zure gustatu zait, Goiuri, apuntatzeko modukoa da, hoxe, makillajea gauero login horretik, eta neuzkan proposamenetako bat zan, precisamente audio hobegoak bidaltzen saiatzea. Saiatu edo horrelako guztiak eta ekiditen, audioak bidaltzeko garaian. Nik ideiak dauzkat hemen, ze igual zuek dauzkezu igual lagunak zeini proposamen hauek luzatu. Esan, proposamen hau ondo golitzake asmo ona, eta hola jendeari proposatzeko. Eta ideia gehiago dauzkat, baina nik lehen grabatu dut bideo txiki bat, goikorrarekin, egu hemen sekzio apartan hemen bigarren gafean ari gerela, ze ia urtero saietzen naiz eguneroko bat hasten. Ara! Mantendu ez dakit, baino, kosta egiten da normalean. Eta kontua deskubritu nula, orain dela urte pare bat, oraindik probatu gabe neukan, badago aplikazio bat, oso txukuna, orain bizigaren ikusentzunezko mundu honetan, edo audiovisualarekin eta, nun zuk grabatzen dituzun egunero segundu bateko bideoak, eta aplikazio bat dago izena du 1 Second Every Day, seguro gehiago badaudela, baina hau da, ideia hortxe daukazue, eta uzten dizu eguneroko hori erregistratuta. Badaukazu zure galerian egunero segundu bateko bideo grabatzea, baino aplikazio honek dauken hona da, egunero jartzen dizu, eta gainera oroitzapen txiki bat bidaltzen dizu, esan ez, gaurkoa grabatu aldezu. Eta oso politia da, behin hilabete pasatakoan, edo hilabete pare bat pasatakoan, egiten dizu bideo bat, erakutsiz egunero segundu bat, zure bizitzako segundu bat. Eta oso idea txukuna iruditzen lagun egite ikusi diotenean esaten, nik inberra daukat, eta aurten hasi naiz, nire 1 Second Every Dayko bideo hori grabatzen, eta asko gomendatzen dizuet, ze ez da asko kostatzen, segundu bat besterik ez da egunean, eta gainera, depende zer grabatzen dezun, oroitzapen bezala da torkizu, horixi, mendia joan ginen egun hau, edo ez tekiz bisitatu genuen, edo norbaitekin kafe bat hartu nuen eta grabatu nuen gofrea merindatu nuena, edo ez tekiz zer, edo nire katuei edo nire txakurrari grabatu diot bideo bat lurrean zehar, bultaka aidan bitartean, eta oso emaitz politia izaten du. Kontatuko dizu eta moz funtzionatzen du, baina hortxe dago nire ideia, nire proposamena. Goiorik instalatu da honeko. Instalatzen ari naiz. Kontatuko diazu. Nire galdera da, ez da birrial bezala, hau da, zuk segundu hori edozein momentutan aukeratu dezakezu, ez? Ez da egunero goizeko 11etan, adibidez. Zuk aukeratzen duzu, eta inkluso daukazu igotzea beste egun bateko bideoren bat. Azken finean esaten dizuna da, gaurkoa igo aldezu, eta igual gaurko ez dezu grabatu, edo grabatu duzu goizean eta zuk atxaldean igotzen duzu, ez du zertan momentu izan behar. Eta gauza bat asko gustatzen daitena da, ez dala sare sozial bat. Zuretzako da, ez da besteiko, erakurtzeko. Eta oso interesgarra iruditzen zait, esango dizute, azumut funtzionatzen duen nire bizitzarekin, igual dena kutrea, eta ez da geniongo graziekan, baina beste jendeari ikusten diotenean, bere xarma ikusten diot. Ikusten diot bermut bat hartzen, edo kaletikan, edo pelikula bat ikusten, eta hor grabatzen dituzu azken finan zure eguneroko bizitza kotidiano hortako pintzeladak. Eta oso interesgarra iruditzen zait. Kontatuko jazu, ea zemuz, Goiuri. Eskerrik asko oso gomendio nahi iruditu zait. Gehiago dauzkat, baina aurretik, igual nahi olema zuzio kontatu, ez dakit mai, zuk asmonik badokazun, zuk nigo. Nik ez dut ikusten hori segunduarena, nik ez dut egingo nire bizitzaren hori. Eske pentsatu, eta igual, 7 egun sofan eramaten badu, 7 segundu berdin, eske ez dakit. Enkuadra desberdinak egin ditzazkezu, batean nahizea burua arraskatzen, bestean nahizea oina arraskatzen, o liburu bat irakurtzen elemazia, edo
edo igual etzea irakurtzen nahi, baina portada grabatzen duzu, eta inorrek ez du zertan jakin behar irakurri duzu, no ez? Ba, Ni idea. normalian ez ditut hartzen, horrelako asmorik ez ditut hartzen, hori urte hasieran eta horrelako hori, baina izan daiteke proposamen bat hori, ba igual, konpromesu hartuko dut, 2025erako asmoren bat sortu, bale? Vale. Hoxe dago, proposamena da, asmoa izatea, 2000 dago. izugarria. Nik ez daugat ezer oso garbi, gaur izan pixatu naiz, eta pentsatu ez igual urtea bukatzea 4 kilo gutxiokin. Hori, baina zait oso asmona, edo ez da. Bueno, a ver, ondo dago, asmo, ez da asmo txarra. Hala ere, ideia nahi balin badituzu, nik badauzkat, Men ideia... Hombre, ideia asko dauzkat. Bat, lehenengo ideia, benetan gaina arro nago ideia honetaz. Eta jende askoak esaten du, urteroan plan, gehiago bideiatu behar da, eta klaro, denbora behar dazu, dirua behar dazu. Eta nire proposamena da, bideiatzea, baina inguruko herriren batetara. Inoiz izan etzaren herri bat. Asko gustatzen zaitu. Bai. Brinkola, egontzaten inoiz brinkolan? Brinkolara doan aldiriko trena, bigarren trenbidetik sartzera doa. Ez, enaiz sekula brinkolan egon. Begira. Hor dago zu idea, ez dakit? Nik zalantza daukat, uste dut behin baietz. Baina ez da oroitzapen oso handirik, beraz igual joan marko nuke. Brinkola izaten da nahikoikoa Donostiatik Tolosaruntza diez guretzat, lo hartuta brinkolan amaitzen duzula. Hori gertatu zaio. Egon naiz brinkolako geltokin, baina brinkolan ez. Trena bere azken geltokira iritsi da, esnatu eta jartzeitez martxan, alproja. Alprojaren batez ere. Urte berriko helburuen artean, alproja hitza gehiago erabiltzen. Mira, jarentxe buruen. Alproja oso hitze derra da. Gustiko dut. Ni brinkola esan eten bezala, beste 1000 leku daude, ez dakit, hartazu mapa, eta bidatu Euskal Herrian, inguruan, inoiz egon etzaren lekuren bat, aprobetxatu dezakezu... Espeletea jontzaitezke, bertako piparra askotan horregongo sukaldaritzan eta nahiko modan dago, ez? Espeleteko piparrarekin txokolatean astu, baina bertara, hori da kontua, aukera baduzu joateko, ez dakit, nik hor batzuk apuntat, kanpaizun da dira, o incluso Treviñon, pixkat atzerrira joan da ebalen badezu, ez dakit, hor dagozola aukera, oso urruti ez dagoela. Bueno, nik bintzat ideia... Miran sekula egon, eta baita trenaren gatik ezagutzen dut, baina Araia, Araban. Araia, oso leku politika. Begira, enaiz sekula egon. Antzerki jaialdi zoragarri Araian, bai? Nik Euskadiko zikismo txapelketa dizan nuen Araian, eta jariño handia dizu. Araian? Bai, Araia, hor inguruan egino ere, agurain nahiko gertu. Agurain bai, agurain. Bizileta mendiko bizileta edo bireko bizileta batekin oso bide polita ode handik ibiltzeko. Eta niri asko gustatzen leku bada. Beira, hortxe daukazu proposamena, 2008 lauen. Oso proposamena zaitu ditzen zaite. Eta gehiago dauzkate, batzuk exotikoagoak dira, beste konbentzionalagoak, bat daukat berez, beste munduko ezer ez dauka, baina inoiz odola eman ez balin badezu, odola ematea. Inkluso esango nuke, ni ezur muin emaile egin nintzen, ez zait inoiz tokatu, baina egia da pixkaten gorrosoa gala, ze apuntatu bertzea, junbertzea, odola ematea eta plasma pixkata kentzen dizue, usteet, neurtzeko, eta pasatzen duzu zerrendetara, ezur muin emaile zerrendetara. Inoiz igual ez dizute dituko, baina noiz baita ditze balen badizute, haizu, norreten bizia... Bizia salbatzeko bola, pum, ez? Zehazki. Bai, eta, bueno, hortxe nire proposamena. Gauza, incluso organo emaili nahi belen badezu izan, badaukazu eskatzea txarten moduko bat, eta zure familiar edo zure lagunei abixatzea. Aizue, niri zehoze pasako balitzait, mesedez, jakintzazue, nire organoak eman nahi ditutela. Hortxe, proposamenak. Ze proposan gai dauzket? A ber, bat daukat, renta aitorpena lehenengo egunen egitea. Piskate... Ai, bida, beste proposamenak ez tegit ilusiotik iruditu zaizkit, eta errenta aitorpena pixkat izan da bajoia. Ilusionantea da, ez? Gainetik entzea, egitean plan de media, atatzen danean, apuntatuko kalendarion, eta iristera dele deguna, bam, ogasunari, venga,
Egia da, kobratzeko esperantza balin baduzu, gauza ona dela, lehen bailen txapa diru etxera. Ordaintzeko esperantza baduzu edo susmoa, igual ez hainbeste. Gorka Santestemanek esan digo, nik panderoa ikasiko dut. Adida, ez da, helburu txarra urte berrirako. Panderoa ikastea. Beida, horrekin erlazionatuta, beste proposamen bat neukan, eta da, jende asko izaten du, hobi berriak eta nahi ditula, brikolajea dala, edo ez tekiz dela. Nik proposamena daukat, monozikloan ibiltzen ikastea. Asko pegatzen dizu, Xabi. Ez niretzako, da zuentzako. Ez que nik nera nahiako ondela urte asko oparitu ziten eta hor garajen daukat. Eta norbaitek nahiko balu idazteko, sekzio aparta, @xabitolosa.com eta salduko diot monozikloa. Nik hortxe proposamena daukat. Niretzat monozikloarena ez da aproposa asmo honen artean, orokorrean egiten dituan asmo honek helburu bat dutelako, dela geroz eta osasuntxuago egotea. Eta monozikloan ibiltzea uste dut helburu horren kontra doala, ze osasuntxuago egon ordez, erori eta egon nitzake ezurrak puskatuta ospitalean. Hainbesterako ez da izango. Nik esan ditzake daukela kurba, zailtasun kurba. Lehenengoa, eroiko zen lehenengo egunetan, baina gerora, osasunarentzako oso da, hankaketan mantenduko dituzu, pizkarra ere oreka lortuko duzu. Horek bat egingo duzu, abdominala eta lumbarrak eta dena hor. Ez, nik hori egingo naiz. Bueno, Xabi Tolosa, egon zaite segundu batean hor, badakit proposamen pila dozkazula hor pilatuta, guk gaurko saioa agurtu egin beharra daukagu, eta estudioetara itzuli informazioari heltzeko, baina zu geratu hor, oraindik minututxo batzutan kontatuko dizkiguzu, gauzatxo batzuk, eta hartara bihar gonentzuleekin elkarbanatuko ditugu, ze proposamen pila dauzka Xabik, eta hauek horrela edonola galtzea, elitzateke gauza ona. Beraz, Mai Gorostiaga Pozo, nahi gabe bihar ikusiko zaitugu, baina tira, datorren aster arte, Goiuri ez izaren zu bihar arte, eta zu Xabi berdin jarraieko minutu hauek ikusiko dituzte bihar entzulek, baina datorren aster arte edo dagokizun arte, agurtzen zaitugu, ados? Boxo, aio. Entzule, gu bagoaz bihar hemen gehiago, bigarren kafea, naiz irratiaren, orain informazioaren tartea. Kid Can and bigarren kafea. Bueno, Xabirekin gaude, eta zuzenean gaude streamingean, ez da egit, zer egingo du. Streamingean zaudeten ontzako eduki ekstrako izango da. Ze politia. Premium da, ez? Bai, oso, hemen, birras matzen irrazi gintza. Abiatuko dugu Xabiren oiko sarrerarekin. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da, ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Xabi Tolosa egunon eduki estrako hau ze momentutan emitituko den, baina emititzen ari den momentu hause bada, entzule, aurkeztuta egongo da eta aipatu dizuegu, nola horretakoa den. Ez da dila izan, ekainaren 3an. Urte berrirako asmo onak izango ditugulako izpide. Bihar ezpada, ostirala ezpada gaur, astelena baste arte izango da, hori badakigu ez da. Eta horrein urte hasiera, beraz, kontua urtarriaren lauean aritu gara Xabi Tolosarekin, naiz eta gaur, oraintxe ez izan zuentzat urtarriak lau. Baina urte berriko proposamenekin ari zen Xabi Tolosa eta proposamen hoiei heldu nahi genien. Eta Xabi, badauzkazu proposamen mordo hemen eta oso interesgarriak, beraz, joan kontatzen, aurrekoan gastatu edo aipatu ez genituenak. Beida. Hemen oso tipiko izaten da, hau da, esan bezala, asmo onak neuzkan batzuk exotikoak, besteak pixkat normalagoak, inkluso baten bat daukat, agindu bezala, idatzita dauketena, eta da, zintzilikatu zazu kuadroi. Deno daukau kuadroren bat, edo posterren bat, porai,
Dauzkagu hiru. Dena dauzkagu kuadrotxoren bat, argazkitxoren bat, posterren bat, esan ez, bai, noiz betingoet. Ba, intzazu urte berria ondo hasteko, hartu eta zintzilikatu zazu behingo batikan. Juntzaitez ferreteri batea, erosi behar dituzun alkaiatak edo ez dakize, eta hop, hartzazu. Hoidan ere proposamen barra aginduga. Ez dakit. Zergatik osaten zaiguen beste kuadroak zintzilikatzea? Akaso ez daukagulako oso garbi nola egin edo? Ez, nik nire erantzuna argi daukat alokairuan bizi naizelako. Eta orduan, zergatik ostaten zaiguen beste ezin ditu dalako paretak zulatu? Bai, zulatu ditzazkezu. Bai, ez? Bai. Ineteke, paretak azule joak ezbali madia behintzat, utzi barko lizueke. Azken finean... Nire kasu igual kontrakua batzutan ere, osea, ni baitu gela pare batean nun kuadro pillo bat daude, eta kuadro bat kentzia, askotan erabaki hori gelditzen dira hor bizi zurekin, eta oso zaila da esatia edo erabakitza ze kuadro kentzen dezu. Nik nire etxean Mai aldrebes funtzionatzen du da. Dena kontron. Nik dauketu gelan pareta txuri puxka bi, ze baten armario dago behintzat, bat bi, 3 pareta, utxutxik, eta egunero behatzen dut esaten dut, zaure jarri barra gukazu. Baina hortxe dara mate, laupa urte paretek pixkat zai. Urte baino. Asmoa izango da zerbait jartzea eta osatzea. Kosta egiten da. Hortxe nire proposamena, behingoagatik hori egiteko, eta goiur, serio naiz, alkilerren bizita ere, berez, legeak dio, nun ezin dizue adibidez, zu balin bazoaz, etxe hortatikan eta zuloak egin balin badituzu kuadroak eta kolgatzeko, ezin dizue fiantzatik dirua horregatik. No. Ze hoi konsideratzen da eguneroko desgaste normala dela, kuadroak eta jartzea. Nik hortxe uzten dizut. Horrez dago trampa bat, igual leio bat irekitzeko sukaldetik egon gelara, edo, eta ez eska hainbeste zulokin ditut, azkenean gehiago bat. Horria, imaginatiba balen bazea, bai. Hortxe proposamena. Gehiago dauzkat. Bat hola pixkat erresa, senzilloa, jende askok esaten du nahi ditula dokumentalak gehiago ikusi. Ez, nahi dula, bere ikusentzunezko entretenimentuzko konsumoa nahi dula pixkat, intelektualizatu. Baina dokumentalak dira, hori da, pixkat ikasi norbere burua pixkat kultibatu eta horrelako kontuetan aritu, ezta? Hori da. Orduan, nire proposamena, nola jende asko gero esaten duen, ingelesa nahi dula praktikatu, nire proposamena da, ingelesez ikustea dokumentalak. Eta horretarako, dakartzkizuet bi web orrialde, guztiz doain dokumentalak ikusteko. Bat da docplus.com, eta bestea da NASAren web horrian plus.nasa.gov. Wow. Bi proposamenak. NASAkoa, normalan bezala, espazioaren inguruko dokumentalak eta guztiz doain dauzkezue, batzuk bozak, besteak luzexeagoak, eta hortxe dauzkezue proposamen bezala. Eta lehen esan dizueten beste hori, docplus.com hau, bereziki, ni ja konbendio batekin nator, ez dakit ezagutzen duzuen pelikula bat, orain dela urte batzuk, 10 bat urte igual estrenatu zela, The Act of Killing, ezagutzen duzue? Ez. Ni izenak asko sonatzen dit, baina. Bai, da, oso polemiko izan zen bere garaian, ze dokumental bada, benetan oso gorputz txarrarekin uste zaitu, baina oso interesgarria da. Eta komentatzen du, Indonesian 60ko hamarkadan gertatutako genozidioa provokatu zuen jendea, orain indarreko postuetan eta dagona, haiei elkarrizketak eta egiten zaizkie, eta musikal bihurtzen dituzte beraien txoriak. Bai, eta beraiek protagonista bezala. Oso gaizki esplikatu dut, interesatzea balen bat zaizue, internetez bilatu dezakezue informazio pixkat, baina batez ere, iruditzen zait, ziraragarria, ze hau bezalako dokumental famatu eta polemiko bat, guztiz doain ikusi daiteke orain, aipatutako web orrialde honetan. Hortxe, plus.com eta plus.nasa.gov. Hemen txari gara elkarbanatzen gure streamingean, baina, gov uberekin, plus.nasa.gov edota docplus.com, hartu zuen notatxoetan, edo zuen kuadernoan, edo nahi duzuen tokian, eta hortxe
gomendio parean. Niri bat asko gustatu zaite, Xabi, hemen gidoian proposatu dizkiguzunen artean, eta da, audioak hobeto bidaltzea. WhatsApp audioetan lehengoan aipatu genuen, komunaren kontua eta bar, hor ezkara sartuko, baina Ez mesedez, berriro ez. audioen guzti horiek pixkat saiestea, alegia. Egin eskematxo bat zure buruan edo paper batean. Kaixo, esan nahi nizun, egingo dugu, egingo dugu azkenen larun bateko, ostia, giltzak, oi. Eta gero dator reviewa. Barkatu, esken jendeak inda nastu naiz. Baina, esan nahi nizuna zan, hoxe, larun baten, nola, lehengon esan zenuten, itiko plana, honaiz pentsatzen, da igual, ez dakit, nola ikusten zenuten, igual ja antolatzeko, edo reserbatzeko non baita faltzeko, edo, ez dakit, igual, ez, lan bateako, jazta, ideia orain dela minutu bate, bota didazu. Eta idatziz, izango litzateke, larun batean bai, galdera ikurra. Eta 3 minutuko bosta. Zein bai, larun bateako. Altxa, bakizkoa. Xabi Tolosa, batzutan enkarguak egiten dizkizu, eta aurreko batean ere ez da gizeri izan zen, baina landu zenuen, uste dute behar dugula horrelako kodigo, ez da legala, baina behintzat marko bat, audiorak noiz bai eta noiz ez. Noiz bialtzen duzun audio bat zure erosotasun eta potra honditasunetik, noiz benetan eraginkorra izango dan, noiz beste pertsonarentzat ez erosoa den audioak entzuten aritzea etengabe 2 minutuko audioak kontatzen diozuna 2 lerrotan konta daitekenean, ez hor badago, ez dakit nun dauden mugak, baina igual landu beharreko zerbait. Bai, gustoko dut, horren inguruan nik askotan pentsatu dut, pena merezi duen edo ez duen pena merezi, eta jagin dut nire barne lan pixkat alde hortatikan, eta badaukat materiala zerekin hau sakondu. Beraz, nire aurtengo proposamen bat izango da, sekzio parterako ondo prestatzea. Ez dut esan, guain arte ez ditutela prestatu, nire sekzio partak. Ez dut horrelakorik esan, ez dut esan, baina hortxe utziko denuke. Ez baino bai, baina Ez baino bai baino ez. Oida, hoxe, bizia. Gehiago, proposamen gehiago dauzkat. Bea, audiokin ari garela, mobilaren inguruan geratuko gara, badagizue jende askok sare sozialetan ikusten du putzu edo denbora putzu moduko bat, nun hasten zea TikTok bat ikusten, edo hasten zea Instagram bat ikusten, eta pasa dira 20 minutu, pasada ordu erdi, eta denbora galdu dezu. Honen inguruan, jende askok esaten du, saiatuko naiz mobila gutxiago erabiltzen. Askotan laguntzaren bat ondo etortzen da hortarako, eta hemen txen nire gomendioak. Alde batetik, mobil edo mugikor asko daude, nun badaukazun orain jartzea, sare sozialetan ez tekizen bat minutu igarotzea, eta behin denbora hori pasatzen diren, automatikoki itxi egiten da. Ez da txarra, Ez da txarra. Egia da, pixkat, koinazu izan daitekeela, ze justu ari balin bazea, momentu horretan, gauza interesgarri bat ikusten, eta itzaltzen zaizu, eta esan, justu orain, baina aurreko, 19 minutuak ze. Hor kontutan aukitzeko zerbait da. Eta beste bat dago, ez da lain invasiboa, baina oso arraroa, ez dakit interesgarri irutzet, eta da, ez dakit zenbat denbora pasatakoan, aplikazioak txuri beltzean jartzea. Hoiztetik txuri zuen. Badaude, mobiletan batzuk bertan ekartzen dute opzio hau, eta bestela igual dago zu aplikazioa bat gestea. Zuk esaten diozu, beida, nahi dut ordu erdi, Instagramen ibili, baina ordu erdi pasata gero, edo, beste opzio bada, gaueko ez tegiz ordutan, gaueko 9:00 aurrera, nahi dut mobila txuri beltzean jartzea. Eta horrek bultzatzen zaitu konturatzea alde batetik zenbat konsumitu dezun eta ja pasentzeala, edo jartzea balin badezu, gaueko 9:00, gaueko 10:00 mobila txuri beltzean, automatikoki garuna pixkat jartzen zaizu ja en modo lotara joateko, edo ja utzi berdezula, alde bate utzi berdezula. Imaginetu, oia juten zea, gaueko 12:30 eta mobila txuri beltzean daukezu. Ez da,
da gogoratzeko bizkat, igual badala garaia, mobilen Instagramen denbora pasatzeko ordez, baina itzaltzen joan beharko zenukela. Agurtu horretik nik hemenik berreskuratu nahi dut bat, eta da, esan jendea izigarra lurrea botazkero ez dizula itzengo. Oso ona. Hortxe daukat, ni lehen erretzailea nintzen, eta enun lurrera inoiz botatzen, oza, irutzen ziren, azkenien zaborra dala, nazkagarria dala botatzea, eta beti bilatzen nun, nola esatzen da? Hautsontzi bat edo. Hautsuntzia edo zakarrontzia. Eta kanpotik orain, behin erretzailea naizela, ikusten dut jendea, eta esaten ben, zuetzea konstiente ze keinua izan egiten eta nola botatzen zuen zaborra lurrera? Bueno, eta gidatzen joan autopista batean eta derrepente zigarro bat lehiotik eta ikusten duzu hor bat atorla zure gana hola suzko pieza txiki bat, eta, bueno. Xabi Tolosa, eskerrik asko, urte berrirako proposamen sorta gurera ekartzeagatik, lehengoan entzun genituen batzuk, gaur besteak, eta tira, urrengoan, urtea arrankatuta eta urte berri hon esateko aukerarik gabe, izango gara. Aizu, zergatik ez diazutziko urte berri hon esaten ekaina arte? Ez. Vale. Bueno, Bukatu behar du urte berriaren kontuarekin noiz bait, eta urtarria, beraz, urrengoan urtarria oraindik bada, ondo, bestela ja ez. Vale, hitza hartzen dizut. Mila esker! Tamalez, bukatu da gaurko sekzioa aparta, baina lasai egon, datorren astean bueltatuko gara, aurretik kanzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua xabitolosa.com. Datorren aster arte! Aio, Xabi Tolosa, zaindu! Ondo izan, besarka bat! Eta ez oztu Madrid inguru horretan, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Listo!